They say the holy water's watered down, and this town's lost its faith. Our colors will fade eventually, so if our time is running out, day after day, we'll make the mundane a masterpiece. Oh my, oh my love. I take one look at you, you're taking me out of the ordinary. I want you laying me down till we're dead and buried, on the edge of your knife, staying drunk on your vibe. The angels up in the clouds are jealous knowing we found something so out of the ordinary. You got me kissing the ground of your sanctuary. Shatter me with your touch, oh Lord, return me to dust. The angels up in the clouds are jealous knowing we found hopeless hallelujah on this side of heaven's gate. Oh my life, how do ya breathe and take my breath away? At your altar I will pray, you're the sculptor, I'm the clay. Oh my, you're taking me out of the ordinary. I want you laying me down so we're dead and buried, on the edge of your night, staying drunk on your vibe. The angels up in the clouds are jealous knowing we found something so out of the ordinary. You got me kissing the ground in the sanctuary. Shatter me with your touch, oh Lord, return me to dust. The angels up in the clouds are jealous knowing we found something so heavenly, higher than ecstasy. Whenever you're next to me, oh my, what was in black and white until I saw your light? I thought you had to die to fight something so out. Alex Warren artistaren Ordinari da entzuten ari garena, 2025ko otsailean argitaratu zuen abesti hau, eta berehala viral bihurtu zen, herrialde ezberdinetan gehien saldutakoen zerrendan lehen postua lortu arte. Horren ondoren, You'll Be Alright Kid bere lehen diskoa kaleratu zuen, eta entzun dugun hau da, bertako abestietako bat. Orain, disko berri bat prestatzen ari da. Shatter me with your touch, oh Lord, return me to dust. The angels up in the clouds are jealous knowing we found. Eta bidean jarraitu hausnarketarako tartea irekiko dugu egun honetan Mugan taldearen aurrera ez den alde batera. Batzuetan mugitzen garela dirudielako, baina ez gara benetan aurrera egiten ari, eta horixe planteatzen du abesti honek. Bapatean agertzen zara goizaldean, eta dena argi duzula agertzen naiz. Urakura bezala dena bustitzean, bapatean agertzen zara gaualdean, eta dena argi duzula aurkitzen gara, baina berandu da, baina betirako da, idatziko duguna bertan
Eta tarte musikal hau Bele artista donostiarrarekin mukatuko dugu, eta berez muturrez zerura diskaren Painting Waterrekin. Dreaming faster when night is due. There are two things that I cannot do, 'cause they're as hard as forgetting you. Just like the waves you're slipping through my fingers, they carry your weight to a different shore. You say that you'd wait like the seaweeds for the river. Now you're waving from the other side, but you're not you anymore. To way like the seaweeds for the river. You're waving from the other side, but you're not you, but you're not you, but you're not you anymore. No, you're not you anymore. No, you're not you anymore. You're not you anymore. Painting water, it's hard to do, 'cause you don't know if it's green, gray or blue. Seemed impossible, but what a fool. It's not as hard as forgetting you. It's not as hard as forgetting you. Zazpiak eta 32 erlojuan eta iritsi da editorialari bere tartea emateko unea. Horretarako egunonak emango dizkiot Oñatza Aizpuru lankidari, egunon. Egunon Iraia, egunon entzule guztiak, bai, gaurkoan garan sartu eta editoriala irakurtzen baduzue honakoa dio. Eibarko udaltzengoko 6 plazatako euskara eskakizuna balio gabetu duen administraziorekiko auzietako epaia ateratzen atzokoan. Ezagutu zen horretan lan eskaintza publiko batean hizkuntza eskakizunak, alegia euskara beti ere, sartzearen kontrako erabaki judiziaren zerrenda luzeari gehitu behar zaio. Kasua baditu zenbait ezagarri, baina enplegu publikoaren eremuan herrialdeko hizkuntzaren kontrako ofentsiba judizialaren izaera orokorra eta ideologikoa dela garbi geratzen da. Errekurtso horien bultzatzaileek ziurtatu dute behin eta berriz, neurriz kanpokoak direla eskatzen diren hizkuntza profilak, adibidez, ohiko argudietako bada, jendaurreko zerbitzurik ez duten lanpostuetan hizkuntza eskakizuna sartzeari utzi behar zeiera. Orain ordea, udaltzengoaren 6 plaza da atera dira, herritarrekiko harreman zuzena dutenak. Eta Eibarren izan da, biztanleriaren erdia baino gehiago bere gurua euskalduntza duena. Eta aur lehen eta bigarren hezkuntzan matrikulatutako ikasle guztiak dereduak matrikulaturi dauden herrian. Euskararen erabilerari buruzko datuak asko zapalagoak ez lirateke aitzakia izan behar udalerriko langilei eskatzen zaien euskara maila jaisteko. Kontrako baizik, Eibar herri euskaldunagoa egiteko borondatea agerikoa baita. Hala epaitu behar luke ere, PSek udalak berak gidatzen baitu, nekez lehora baidaiteke euskara inposatu nahi izatea, bere idazkaren nagusieneko handu eza Eibartarra berak eraso orokor honekin lerroak itxi dituenean.
Lan eskaintza publikoetan euskara blindatzeko akordio baten garrantzia geroz eta handiagoa dagoela nabarmen jartzen du epai honek. Ahalegin horretan EAJren eta EH Bilduren arteko ahalegin nahiko asimetrikoak izaten ari dira, baina baita ere balio du erasoaldi honetan gogoratzeko langile elebakarren ustezko defentsa egiten duten horiek privilegiatuak, alegia aitzakia besterik ez dela lubaki judizialetik euskarari oxigenua ukatzen bilatzen duen eraso ideologiko bat legitimatzeko eta hazteko. Eusko Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntza Politika Sailak honako tartea eskaintzen dizu. Eta behin editoriala entzunda azalen errepasoa egitea ere tokatzen zaigu, eta horretarako berriro emango dizut zuritza oinatz. Hori da, garan sartu ezkero momentu honetan, edo erosi ezkero kioskoan bertan, titular nagusiak ala dio, beste sententzia batek Eibarko euskaltzaingoan euskara mugatu du. Editorialeko gaia alegia, naiz eta herritarrekin egon behar zuzenean, harremanetan, udaltzainek, pesek agintzen duen udalak, udaltzaingoko lan eskaintza publikoan euskararen profila 6 postutan eskatzearen kontra egin duela auzitegiak nabarmentzen du. Argazki nagusian berriz, Unai Lobo ageri da, gora begira, bere liburua eskua, azken liburua eskutan duela, Angel Katarainen bizitzako soinu eta doinuak batuz liburua ondu du Unai Lobok ala dio. Berrian berriz, Jaurlaritzak hitzeman duela, babestu egingo dituela Adania promotorearen Gasteizko biktimak. Boston etxe bizitzak babes ofizialekoari izateari utzi diote eta enpresak alokairuak 300 euroraino igo dizkie. Mende hasieran eraiki ziren etxe bizitza hauek diru publikoarekin eta horren abusuzko klausulak etor daitezke bizilagunak Eusko Legebiltzarrean izan dira. Argazkian berriz Euskal Herriko Bertsozale Elkarte txapelketaren aurkezpen atzo Bilbon elkarteak eginikoa izaera eta izen nazionala indartu ditu bertso txapelketa dio. 7 lurraldetan jokatuko da eta Azparnen irailaren 19 hasiko da aipatzen du berriak. Deian berriz, Osasun Ministeritza medikuei 70 milioi euro gehiago emanez baldintzako beste eskaini du. Osasun Ministeritzarekin harremana tenkatzen ari da Osakidetza eta Osasun Saila lakuakoa. Atsedenerako denbora gehiago eskatu du Osakidetzak eta guardiak berrikustekoa. Estatuko markoak Madrilekin harremana okertu duela dio. Argazkian berriz, Bilboko Uribarriko paretetako bat ageri da, bertan afitxa bat, kartzel bat, pertsona edo gazte baten, adin txikiko baten desagerketaz ohartarazten duena argazki eta guzti. Eta horren ondoret dio, Uribarri lasaitu da olaia agertu delako, egoera honean topatu dutela dio. Notiziaz de Navarran berriz, droga kontsumitzen dituzten gazteen erdiak, arazo psikosozialak garatze dituztela diotela dituek dakar titular nagusira. Bestelakoan, El Correo eta Diario Baskore ipatuz, batetik, El Correok osasun arloan 70 milioi euro gehiago eskaini dituela medikuen greba geldiaraztearen truke aipatzen du eta Diario Basko berri diru sarrerak bermatzeko errentaren kontrolak zorroztu izanak ordainketan, iruzurrezko ordainketen erdian geldiaraztea lortu duela aipatzen du. Eskerrik asko Oñatz, gero arte. Horren arte. Kulturklik. Badugu musika, antzerkia, dantza. Kulturklik. Badugu zinema, magia, zirkoa. Kulturklik. Badugu literatura, artea, bertsolaritza. Kulturklik. Kultura agenda osoa atari bakar batean. Kulturklik.euskadi.eus. Badugu plana. Kulturklik. Eusko Jaurlaritza, Euskadi berria. Naiz irratia. Edan itzazu egunak, orditu zaitez bizitzaz, jabe zaitez eusarenaz. Ikusten ez baduzu ere, onur etorriko zaizu, izan zazu esperantza. Bizitzaren joanean, denak entzen bazaituzte, jabe zaitez eusarenaz.
Daukazuna utxa bada zeuk egin daikezunaz, iritsiko zaizu garaipena, garaipena. Gezurkiratsak barreiatuz, zeure izena lurperatuz, derek abandona zaitzakete. Bakardadera kondenatuz, inoren babesik gabe, zeure kontra jar daitezke. Bizitzaren ertzeraino, alabearrez modu txarrez eraman zaitzakete. Edan itzazu egunak, erabakia zeugan duzu, zentzu berrien jardueran. Ez ezazu, bildurrik izan, sinezazu zeugan. Ez ezazu, bildurrik izan, sinezazu zeugan. Edan itzazu egunak, zaren horri eutxiozu, egiak libratuko zaitu. Ekiozu gogo bizi, zeingo duzu aleginez, emariak izango dituzu. Ostendurik bada ere, zaude lasai, egon ziur aukera, etorriko zaizu. Edan itzazu egunak, orain utxi bazaudere, geroa zeure esku duzu, zeure esku duzu. Ez ezazu, bildurrik izan, sinezazu zeugan. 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 Informazioaren aria, naiz irratian. Izenik gabeko etorbidea. 7:42 erlojuan eta iritsi da tertuliarako unea, horretarako egunonak emango dizkiot, Zaloa Badiolari eta baita Oñatza Izpururi ere. Egunon? Egunon. Zer modu zaudete, Jesus. Bai. Arrantaz. Esan izun Zaloa, katarrarekin. Lehenengo hitza, goizetik lehenengo hitza esaten dudan. Xilik etorriza, xili. Xili etorri Ez zer gertatzen. Hoi gordetzeko. Ez tarria ondo, ez da? Bai, dena. Bale. Bada ezpada, hemen erredakzioan baten bat kejatu dut, eta ez tarria zorduan. Abai, beste bat? Uste dut nahiko argi dagoela zein. Garatean. Ja, bai. Jo, eta hori enagoela Donostian. Bai, baina ondo ezagutzen dugu, ja. Marmarra beria dira. Bai, normalean, eta horrela egun garrantzitsu bat badator, beti gaixo jartzen dena bera izaten da. Esango dizut, apustuak aurrera doaztela, Kuturi da, orduan, gizona. Bai, bigarren horri bat betetzen ari gara, beraz, Bai. badoa aurrera. Bai. Ezakit zer ekarri da zuen gaurkoan? Venga, Oñatz. Ez dut nik emango hitza, zuek nahi duzuena. Venga,
Ni hasiko naiz hortuan. Vale. A ber, kontua da, barkatu, gozatzen ari nintzen. Bai, lasai. Atzo aurkeztu zen Euskal Herriko bertsolari txapelketa. bai. Bueno, igaro dira Arabakoa, Bizkaikoa, Gipuzkoakoa, Nafarroakoa eta baita Xilaba ere, Ipar Euskal Herrikoa. Eta badator Euskal Herrikoa. Bueno, nik ez dakit zuen impresioa zein dan, mea niretzako ez dira urte pasatu. Nekotik ez dira urte pasatu. Niretzat ere ez, egia Beti da. gertatzen zait berdina. Atzo ikusi nuen esan, ja? Ze momentutan pasatu dago. Bueno, bai, lau urte igaro dira azkenekotik, eta badatorren mede 9. edizioa. Aurtengoa gainera, bueno, berrikuntzekin omen dator, lurraldeen arteko parekotasunak emandako, nazio ikuspegia hartu omen dutelako ardatz, eta horrek pixu garrantzitsua izango du. Gainera badago albiste pozgarri bat ere, parte hartu zezaketen bertsolari guztiek eman dutelako izena. Guztiek. Bai, Beraz, ikusi dut. Bai, beraz, hortxe berri pozgarria ere. Eta astean gabiltzan ez apur bat, porra zale. Horra gira. Bai, beste porra bat proposatzera nator. A ber. Hasi, oraindik hasi ere ez da egin, irailean hasiko da bertsolari txapelketa, baina proposatzen dizuet dagoeneko porra egiten astea. Nor izango den aurten irabazlea oso zaila da, baina Oso zaila eta gainera ez dut asko irakurri horren inguruan, beraz informazio gutxi daukat. Horri izan leike ere ez, herrialdetako bertsolari txapelketak nola joan diren, hor pistaren bat edo izan dezakegu. Dena delakoarekin. Konstiente izan da badakigu oso zaila dela asmatzea, oraindik hasi ere ez denean egin. Aldaketak egiteko 2 aukera egongo dira, gure porra. Gaur egin behar dugu lehenengoa. Zein sartu zian, finalean? Pasan urtean ez. Orain dela 2... Sabono esan edote azkeneko txapelketa? Ena izu. Horra ramatu duzu. Venga, equipo de investigación. Hori da, kazetaritza lana. Hemen abile, irakurtzen, baina... A ver... 50 dira zaila da bat aukeratzea, 2022an izan zen, eske... Bai, 2022. Buruz-burukoa... Ja, non ezate behira? Wikipedia da gorea? Noski, nortzuk izango dira, Maialen Lujanbio eta Amets Artzaiuz. Amets, bale. Bai, Maialen eta Amets. Bueno... Aurten ere Maialen antza denez gogotxu eta kaina ematera omen dator, beraz, nik nuke deskartatuko. 2. txapela izango litzateke? 3. edo 2. Ostras. Hemen behar dugu... Bai, edo adituren bat, edo... Bai. Eli entzuten baldin bat zaude. Ni Elin aldea. Elin alde. Etxera, ez? Etxera tiraka. Etxera, Eli pagola. Claro. Nik nuke jakingo guzti, esaten guzti. Ni nahiko segurola naiz orduan Maialen Lujanbio esango dut eta kitxo. Oraingoz Maialen. Nik pertsona bat ez bi esango ditu. Nik proposatu eta nik trampak, bai. Baina zentzua dauka. Ilarregi anaian alde. Bai, bitako bat. Bale. Bitako bat, bai. Bueno, orduan apustu, bale. Bai, orduan ulertzen dut bizergatik. Ja. Vale. Bueno. Norbaitek apuntatuko ditu. Bai, nik onartzen ditut. Venga, nik apuntatuko ditut. Vale. Gero joango gara, zuen inguruan ere galdetu. A ber. Vale. Nik hor daukat, esan duzu ez duela ematen 4 urte pasa direnik, nire hori esan barra daukat gauza askorekin gertatzen zaidala, eta horretako bat ere dira olimpiadak. Uste dut ere izaten dela askotan, azkenean, adiez, bertsolaritzat txapelketekin ikuste dut gertatzen dela, urtean zehar gehiago daudenez,
daukagula sensazioa ez direla urte pasa azkenean erdibidetik ere gauza gehiago egon direlako. Nik uste dut olimpiadekin ere berdina gertatzen zaigula, ez azkenen olimpiadak 4 urtez behin dira, baina 4 urtez hoietan 2 urtera negukoak izaten diren, uste dut ere horrek laguntzen duela, eta futbolarekin eta berdina gertatzen da. Orduan, niri behintzat horrek uste dut egiten didala pixka bat ez kontziente izatera 4 urte igaro direla, eta gero demora oso azkar pasatzen ari dela, hori ere konturatzen ari naiz. Bai. Nik alaia guztio favoritotan. Neko sasoian, alaia. Bueno, baina atzelia da alaia. Hori da. Eli eta alaia. Venga, ali eta alaia. Venga, biak. Ireia, zukoen horre esan duzu? Maialen Lujanbio. Vale. Claro, bigarren bat beharko dut. Segurura jodu. Begira, zabalduko dut beste meloi bat. Noitza momentua parte hartzeari usteko. Noiz esaten du bertsolari batek, bueno, listo, egin beharreko. Nik uste dut bakoitzak bere helburuak edukiko dituela jarrita, ez? Bai, gaina 86an iritsi zen lehenengo aldiz finala, 86an. Bai. 2009 arte segitu zuen. Bai. Bueno, bai. Hor ere badaude ez, Igor Elortza, Unai Turriaga, eta gana momentu politaia izaten da, ez dakite berdina pentsatzen duzen. Igorrek 2001-etik 2017, osea, 16 urte. Ostras. Bai. Hori, egin marko genuke igual bertsolari iren bat horrela urte asko daramadana elkarrizketatu jakiteko zergatik jarraitzen duen. Bueno, bere hogi bidea. Hori da, bai. Claro. Ez, gehienak profesionalki edo, zati handi batean biziko dialako. Bai, eta gero, lehia zaleak bali madira, azkenean lehia batek bestea ekartzen du, eta helburuak handitzen doaz, eta azkenean behar batentzat, adiez, 3 txapel irabazi baditu, laugarren bandaiko du, nik uste dut horre ere hor ambizioaren kontu ere sartzen da, baina gero, ez dakite, agian egon daiteke ere pentsatuko duenek, 3 irabazietut, nahikoa, ez, egin dut nibea. Ja. Maialen Lujanbiok inberdula, nik uste dut errekorren bat edola. Ditu 3 txapelketa. Bai. Gaina da 4 dituna, eta berakin ustapide berdinduta Lujanbio, nik uste dut ongi legokela beste bira bastea eta behizatia. Bai, egia esan bai. Nik emango niok. Errekorranki horretan emakume bat jartzearen. Bai, hori da. Bai, Maialen Lujanbio izan zen hor, kristalesko zabaia utzi zuena, lehengo emakume irabazlea, eta ez horrek ekarri zuen gaur egun badirudi duela 50 urte gertatu zen zerbait dela, baina ez dira inbeste urte, lehenengoz emakume batek irabazi zuenik Euskal Herriko bertsolari txapelketa. Niri gustatuko litzaidake, eta horrek aportuko luke ere kristalesko beste zabai bat, gazte batek irabaztea. Baita ere. Uste dut, bertsolaritza munduan ere badagoela adinaren eta askotan esperientziarekin eskutatzen den zerbait da, baina hor batzutan izaten dute zakit pasaden Euskal Herriko bertsolari txapelketan esaterako Ilarregia nahiek uste dut kriston Gaztea zer da, barra, etxe pixkat. Zemat urte. Claro, es que gero funatu egingo naute. Ametxeko 30 urtekin irabazizula, txapela. Ja. Claro, ametxek irabazizuenean txapela nik ametxe nuen gazte ikusten. Orain xabat eta... ez zai irtetzen, xabateta? Eta xabateta joan gazte ikusten dentu nire adinako direlako. Haiek ere hortxe bueltan, ibiliko dira. Joan eseko 27 nire beste. Ja, ezakit, zein da txapelketako gaztena badakigu? Jo, ezakit. Bai, hanko dia, bertxen pixkat, zerrenda ba, no? Hori, zerrendaren bila nabil, baina ez dut aurkitzen. Bai, a ber. Ja, ez dakit nondotan nik ere. Bazen da giratzea zerrenda. Jakiteko gehien bat, gazteenak irabaziko balu, zenbat urterekin irabaziko luken. Liluratuta geratuko nintzateke, imagina,
20 urteko pertsona batek irabazteko balu esango nuke. Bai, egia da. Oso ondo, tio. Bai, gehiago jakinda daudela txapelketan barne urteak daramatzatenak eta 10 mailaren bezala 3 txapel dituenak. Bai, eta iruditzen iruditzen zaidalako ere bai, hor, naiz bat ere aditua, berriro noa, bueno, agian beharkoen nuken uretan sartzen, baina epai mailak ere izaten duela kontuan hori. Eta askotan, gaztea da, oraindik asko dauka bizitzeko esperientzia falta zaio. Ja, adibidez, irantzuido bate ikusi dut, irantzuido bate 2005koa da. Ostras. Ni baina 2 gutxiago, hau da 21 aurten. Vale, gaztenetakoa izango da. Bai. Ostras, gazte oso, Bai. Begira, 21ko batek irabaziko balu, egia da. Pixkat, 180ko graduan buelta emango lukela txapelketari bentzat. Euskal Herriko bertsolari txapelketak behar du irabazle emakume gazte bat. Horrepai hautsiko lukeela orain arte bertsolaritza sustatu duen gizon zart zentrismo hori. Nahi zu apostu aldatu, Zaloa? Bueno. Nahietako bat aukeratu eta gaztena sartu. Xabat, bezala. Ez, mantenduko dut hori eta esan dut, oraindik 2 aukera izango ditugula aldatzeko, beraz. Jongo naiz abisatzen. Vale. Aukerak zure baitan aldatuko ditugu da zuk esatean. Ez dut ondo begiratu egutekia, baina agian sailkapenak, sailkapen momentuetan. Faseak pasatzean, ez? Hori da. Bai, faseak pasatzen. Saio guztiak entzungo diala, ratian. Denak. Begira, arrazoi gehiago daukagu orduan enteratuak egoteko eta porra aldatzen joteko. Hori da, garazeri komunikatuko diogu apostua, eta makinatu dezala bere. Hori da. Jarriko dugu hemen beste Excel bat, egingo dugu malenetan hortan atope gabiltza, beraz jarriko dugu kartel bat lanak gure eskulasai. Garazerik antolatuko gara. Begira, horretan seguru erredakzio guztiak hartuko duela. Bai, horretan erresago izango da. Bai, kosta zaigu, hemen pelotakoan parte hartzea, bertsolaritakoan jendeak. Begira, ideia hona mandi guzu, Zaloa. Pilotaria bukatzen denean, bertsolaritzako jarriko dugu. Ean nurk irabazten duen. Venga. 7 eta 56 dira, oinatz, ondo iruditzen bazaizu zure gaia biharko gordeko dugu. Eta Iker gaur ez daukagu gurekin, baina grabaketa bat utzi digu, beraz, zuei agurtu eta grabaketa hori entzutera guaz. Bihar arte. Egunon ekipo, egunon entzule zer moduz, gaur txoriak ere entzuten dira, goizan goizatik. Egun argitzen ari denaren seinale. Atzo esan izuen, kantu bat banuela, ez genuen jarri, pilota kontuak eta bestedeko bazidentuen jarri, eta gaur ekarri nahi izan dut. Gainera, uste nuen, Iraiak ezagutuko zuela, artista, baina aidanez berak ere informazio gehiagirik ez. Ane Palacios izena du izatez, ane bezala aurkezten du bere burua, susmoa dut Gasteiztarra denarena, baina ez dakit egiari zor, ez dagoelako informaziorik ez saretan, ez inon, edo ez dudalako topatu, kontuz, hori ere gerta daitekelako, baina, ingelesez eta gazteleraz abestu ostean, euskaraz, atera du kantu hau, zertara zatoz izenekoa, eta badu, ahots honek zerbait berezitik, eta horregatik ekarri nahi izan dut. Esandakoa, ane, zertara zatoz, ni etortzen ez musika jartzera zuei, besterik gabe. Egun hona izan, aio. Gaur beldurrak berriz idatzi diet, zertan zabiltza ane eskotutan. Amari nolezan nigandik iesi behar dudala, zer ezentzun arren oiuka bizi naiz.
Gogoan dut oraindik iluntasun hori. Ordutik ez dudala irerik hartzen. Abisatu gabe itzuli zara. Ez duzu azken aldi hori oroitzen. Amaieratik hurbil geratu ginen. Azken agurra zela hitz eman nuen. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Ameriketako estatu batuek sueten hautsi eta Iran erasotu du azken orduetan. Pentagonoak Hormuzko itsasartean helikoptero estatu batuar bat eraitsi ostean erantzuna izan dela esan du. Saloa Badiola, egunon. Egunon, Pegi eta egunon entzuleok Euskal Herrian gaueko 11 ziren momentuan erasotu du Iran. Hormozgan probintzian entzun dira leherketak. Donald Trumpek sare sozialetan idatzi du suetena indarrean mantentzeko neurria izan dela eta Iranek erasotzen badu berriz ere erasotu egingo duela bueltan. Erasoaren berri eman aurretik magnakteak gertu ikusten zuen gerra bukatzeko akordioa. Eta hain zuzen, une honetan, aferaren muina Trumpen presan dago. Azaroko legegintzaldi erdian, botoa galtzeko arriskuak dauzka, gerra bukatzen ez baldin bada, dirudienez, magnateak garaipen aldarrikatuz jo nahi du hauteskunde kanpainara. Beste sententzia batek Eibarko udaltzainen lan eskaintza publiko baterako euskara eskakizuna bertan behera utzi du. Lehen mailako 6 agenterentzat eskainitako plazetan, peleiru profila eskatuarren administrazioarekiko auzitegiak Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak halako egoeretan lehenesten duen printzipio aplikatu du. Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiaren irizpidea jarraituz berdintasun printzipioa lehenetsi behar da enplegu publiko baterako sarbidea eskatzen dutenen artean. Irizpide honen arabera, hautagai guztiei euskara eskatzea diskriminatzailea da gaztelania dunentzat. Honek baliogabe uzten du Espainiar Estatuak berretxitako hizkuntza minorizatuen gutunaren 7.2 artikulua. Honek dio, hizkuntza minorizatu bat babesteko neurriak ez zirela diskriminatzaileak gehiengo hizkuntzaren hiztunekiko. Kontu politikoetan ere esango dugu Enrique Maia Iruñeko alkateoiak Hiriko alde zaharrean gazte batek bularrean jo izana salatu du udaltzaingoaren aurrean. Salaketaren arabera gazte batek zer naska ematen didatzun esan eta bularrean jo du. Maia bere burua babesteko makurtu den bitartean erasotzaileak ihes egin du. Eta Pedro Sánchezen bueltan pilatzen ari diren auziez EH Bilduk ezertxo ere ez esatearen akusazioaren aurrean PSOErekin koalizioan agintzen duena Eusko Alderdi Jeltzalea dela, gogora ekarri dio Arnaldo Otegik Aitor Estebani. Ustelkeria egon daitekenik ukatu gabe auzi hauen atzean Moncloa igatzeko asmo argi bat dagoela ere berretsi du EH Bilduko ordezkariak. Radio Euskadin ekin dioten elkarrizketan Aitor Esteban EAJko presidenteak azkenaldian Euskal Herria Bilduri egotzitakoen inguruan galdetu diote Arnaldo Otegiri. Alegia, asteotan ugaritu zioan diren ukoren txosten eta ikerketa judizialen aurrean, subiranistek ez zutela txintik ere esaten. O sea, el problema es que yo no critico al Partido Socialista. Oiga, ¿usted con quién gobierna? ¿Con quién gobiernan estos 3 territorios? Con el Partido Socialista. Entonces, dice, usted tiene un problema porque no le critica. Bueno, usted tendrá uno mayor porque gobierna con ellos. Langile bat hilda Laudioko industria pinturen fabrika batean leherketa bat izan ostean. Lakuako segurtasun sailaren arabera leherketa astearteko goizaldean gertatu da Areta auzoan dagoen Vibrant Performance Pigment Spain enpresako nabe batean. Leherketa azpiegiturako labe batean gertatu da. Goiz honetan ere elkarretaratze egingo dute bertan eta aipatu berra dugu ere Bizkaiko emaginek ala Satxek 9 eguneko greba deialdia burutu dute emakumeen arreta segurua eskuragarria eta kalitatezkoa izan dadin aldarrikatzeko. Osasun zerbitzuetako zuzendaritzari konpromiso eskatu diote, baita lehen mailako arretan zein ospitaletan emagin emakumeen ratioa benetako kalkulu egiteare.
Bederatzi greba egunak honakoak izango dira ekainaren 17, 18, 23, 24, 25, 29, 30 eta uztailaren 1 eta 2. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepideokinez bada nabarmentzeko jazoeraren bat? Ohiko autopilaketak ditugu Bilbo inguruan, Leioan eta Barakaldon. Seguraldiaren xetasun guztiak, Ikerri Barluzeak. Antzeko joerarekin jarraituko dugu asteazken honetan ere. Goizean berriro ere hodei asko agertuko da lurraldearen zatirik handienean, soilik lurraldearen hegoaldean izango dira ostarte batzuk. Ipar partean zerua nahiko estalirik egongo da, naiz eta atzokoarekin alderatuz zerua zertxoet irikixeago agertu. Hodei hauek oraindik han-hemenka euri pixka bat ere utziko dute, naiz eta uskeria izango den eta orokorran ateri utziko dion. Araba eta Nafarroa erdialdean ere hodei dezente izango da, baina ostarte batzuk izango dira. Aipatu bezala, hegoaldean ostarteak zabalagoak izango dira eta giroa lasaiagoa izango da. Arratsaldeko lehen orduetan antzeko joera errepikatuko da, arratsalde erdeitik aurrera lurralde osoan ostarteak irekiko dira eta gainera bereziki hego isurialdean ostarteak zabalak izango dira. Ipara izan nagusituko da berriro ere eta arratsaldean bolada zakarrak utziko ditu bereziki Nafarroa erdi eta hegoan. Temperatura minimoek behera ingo dute eta leku batzuetan goiza freskoa izango da, minimoak 6 eta 14 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz ez dute aldaketarik jasango, ipar partean 16 eta 19 gradu bitartean errendituko dira maximoak eta hego isurialdean aldiz 15 eta 23 gradu bitartean, temperatura maximoetan freskoenak, Araba eta Nafarroa erdialdean, baina altu esamarro lekuetan emango dira. Altuenak aldiz Herriberan. Jarraizburua teknikan, ekainak 10 da asteazkena. Informazioaren aria. Beste sententzia batek Eibarko udaltzainen lan eskaintza publiko baterako euskara eskakizuna bertan bera utzi du. Lehen mailako 6 agenterentzat eskainitako plazetan, PL3 profila eskatuarren administrazioarekiko auzitegiak Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak halako egoeretan lehenesten duen printzipio aplikatu du. Auzitegi administratiboak osoki hartu du aintzat eskaintzan izena eman duten 3 agenteren errekurtsoa. Hauek PL2 profila dutenez onartuen behin-behineko zerrendatikat gelditu dira, ezin izan dutelako lan eskaintzaren oinarriek eskaturiko PL3 profila egiaztatu. Epaiaren arabera, lehen mailako 6 udaltzainen eskaintzan ez dago behar beste oinarritua hizkuntza eskakizuna. Honetaz gain, proportzioz kanpokotzat ere jotzen du eskakizuna gainontzeko lanpostuekin alderatuta. Honen bestez, Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiaren irizpidea jarraituz, berdintasun printzipioa lehan etxi behar da enplegu publiko baterako sarbidea eskatzen dutenen artean. Irizpide honen arabera, hautagai guztiei euskara eskatzea diskriminatzailea da gaztelania dunentzat. Honek balio gabe uzten du beraz Espainiar Estatuak berretsitako hizkuntza minorizatuen gutunaren 7.2 artikulua. Honek dio, hizkuntza minorizatu bat babesteko neurriak ez direla diskriminatzaileak gehiengo hizkuntzaren hiztunekiko. Eta sententziak berretsi du ere, Eibarko udalak gainditua duela derrigorrezko profil linguistikoen gutxienekoa langileen ia 75%rekin. Arauak ezarritako gutxieneko tasa berriz 73%koa du egun. Gutxieneko hau gaindituta auzitegi administratiboak ez du behar beste justifikatu ikusten udaltzainen 6 postuetan PL3 euskara profila eskatzea. Beraz, auzionen ondorioz bertan bera gelditu da lan deialdia errekurtsoa aurkezteko aukera egon arren eta azken urteetan esango dugu, ohikoa bihurtu dela Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak lan eskaintza publikoak bertan bera uztea hizkuntza eskakizunak direla eta Eibarko udaltzainekin gertatu moduan errekurtsoa aurkeztu den Francisco Ignacio López Lera abokatuak Kabia enpresa publikoko 34 lanposturen euskara eskakizuna bertan bera uzteko prozesua zuzendu zuen. Lab sindikatuak ohartarazi duenez, azken urteetan antzeko 100 sententzia argitaratu dira. Sindikatuaren aburuz horrek frogatzen du administrazioaren euskalduntzea ahal bezain beste atzeratzea xede duen ofentsiba sistematiko eta injustua abian dela. Laben arabera lege aldaketa zehatzak burutzeko garaia da orain Euskal Enplegu Publikoaren legean EAJak proposaturiko derrigortasun indizearen aldaketa ez zu aldaketarik ekarreko. Sindikatu abertzaleak EH Bilduk proposaturiko 2 hizkuntzen eskakizuna eta parekidetasun juridiko proposamena lehenetsi du. Informazioaren aria. Nazioarteari dagokienez esango dugu Ameriketako Estatu Batuek Sueten hautsi eta Iran erasotu dute azken orduetan. Pentagonoak Hormuzko itsasartean helikoptero estatu batuar bat eraitsi ostean heldutako erantzuna dela esan dute.
Ameriketako Estatu Batuetako armadaren aginte zentralak Iranen kontrako erasoa egin duela baieztatu du, defentsarako eraso legitimo moduan defendatu du Ameriketako Estatu Batuetako helikopteroa erasotu ondoren erantzun gisa. Euskal Herrian gaueko 11 ziren momentuan erasotu du Iran. Hormozkan probintzian entzun dira leherketak. Donald Trumpek sare sozialetan idatzi du suetena indarrea mantentzeko neurria izan dela eta Iranek erasotzen badu berriz ere erasotu egingo duela hueltan. Helikopteroan zihoazen 2 militarrak salbu irten arren, Donald Trumpek iragarri du ezinbestean erasoari erantzun behar zaiola. Ondoren, Irango armada iraultzaileak dronak jaurti ditu Bahreinen Ameriketako Estatu Batuak duen basera 21 helburu jo dituela dio, tartean Jordanian Ameriketako Estatu Batuak duen beste base batean dauden F-35 gerrerako hegazkinak. Erasoaren berri eman aurretik magneteak gertu ikusten zuen gerra amaitzeko akordioa. We have a good chance of doing it. We should be able to do it in 1 hour. Bere estatuko diplomazia azken esfortzuetan zela esan zuen astelen gauean. Une honetan aferaren muina Trumpen presan dago. Azaroko legegintzaldi erdian botoak galtzeko arriskua dauka. Gerra amaitzen ez bada behintzat dirudienez, magnateak garaipen aldarrikatuz jo nahi du hauteskunde kanpainara. Basina Tusi Washingtoneko nazioarteko politiken zentroko analistaren ustetan Iran ekimena irabazten dabil tentsioaren igoera kontrolatzeko garaian. Teranek berriz ezinbestekotzat jo du Libano gerra amaitzeko akordioan sartzea Ameriketako Estatu Batuek balekoa eman dioni, baina Tel Avivek uko egin dio eta testuinguru honetan aipatu beharra da baita ere Israelen Libanoko bombardaketek bere horretan jarraitzen dutela. Ez baian gelditu da Trumpen baretze iragarpena, sionistek tiro hiria ustea agindu ostean hainbat bombardaketa gauzatu dituzte eta. 200.000 biztanleko hiri osoa ustea egindu dute sionistek kristauen auzoa barne. Lehen erasoan 9 lagun hil dira eta 29 zauritu. Gauean buruturiko bombardaketan hildakoak 8 izan dira eta zaurituak 32. Eta aipatu beharra du ere Estatu Frantsesak eta Italiak Bezalel Smotrich eta Itamar Ben-Gvir ministro israeldarren aurkako neurriak hartu dituzte. Sumud flotillako ekintzailei emandako tratuagatik auzi judizialak dauzkate eta honetaz gain debekatua dute Estatu Frantsesen sartzea. Ben-Gvirrek ere debekatua du Irlandan sartzea. De la Global Sumud Flotilla ho chiesto all'alto rappresentante Callas di portare al Consiglio Affari Esteri una proposta di sanzioni nei confronti del ministro Ben-Gvir. Antonio Tajani Italiako atzerri ministroak baieztatu duenez ikerketa berri hau apirilean eta urrian flotillaren misioekin lotuta Italiako justiziak hasitakoei gehitu behar zaizkie. Estatu frantsesak aldiz kolonizazioaren bidez Zisjordianearen anexioa sustatu izana egotzi dio Bezalel Smotrich ministroari. Auzitegi frantsesetan da ere flotillako kideek salaturiko tratu txarrengatik abiatutako diligentziak. Informazioaren aria. Goizeko 8:12, bagoaz Euskal Herriko politikagintzari buruz hitz egitera. Nabarmenduko dugu Pedro Sánchezen bueltan pilatzen ari diren auziez EH Bilduk ezerrez esatearen akusazioaren aurrean PSOErekin koalizioan agintzen duena EAJ dela ekarri du gogora Arnaldo Otegik. Ustelkeria egon daitekenik ukatu gabe, auzi hauen atzean Moncloa igatzeko asmo argi bat dagoela berretsi du EH Bilduko idazkari nagusiak. Radio Euskadin egin dioten elkarrizketan Aitor Esteban EAJko presidenteak azken aldian EH Bilduri egotzitakoen inguruan galdetu diote Arnaldo Otegiri. Alegia, asteotan ugaritu zioan diren ukoren txosten eta ikerketa judizialen aurrean subiranistak ez dutela txintik ere esaten. O sea, el problema es que yo no critico al Partido Socialista. Oiga, ¿usted con quién gobierna? ¿Con quién gobiernan estos 3 territorios? Con el Partido Socialista. Entonces, dice, usted tiene un problema porque no le critica. Bueno, usted tendrá uno mayor porque gobierna con ellos. Harrituta agertu da EAJaren akusazioekin Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusia jeltzaleak direlako PSOErekin koalizioan agintzen dutenak Lakuako gobernuan Euskal Autonomia Erkidegoko 3 foru aldundietan eta baita udalerri askotan ere. Aquí ha habido corrupción en el PSOE, en el PP y en algunos otros partidos. Por lo tanto, las operaciones que se desarrollan ahora son contra la corrupción. Bueno, vamos a ver si se sustancia eso en términos judiciales. Pero ¿alguien cree que la Guardia Civil está en esta operación para que en España deje de haber corrupción? De verdad.
Ustelkeria Espainiako estatuan errotuta dagoela ukaezina dela uste du Otegik, hau bi alderdi handien inguruan egon dela eta honen aurka determinazioz borrokatu behar dela. Baina ukaezina iruditzen zaio era berean ukoren interes nagusia ustelkeriaren borrokan baino PSOE posizio aurrerakoietatik atzeratzea dela estatu plurinazionalaren onarpenetik esaterako 78ko erregimenera bueltatzera behartzeko. Le veo enfadado a Aitor Esteban desde que accedió al cargo. Y le veo crispado. Y le veo sobre todo buscando el cuerpo a cuerpo, cosa en la que yo no voy a entrar. Zentzu honetan Arnaldo Otegik haserre eta suminduta sumatzen du Esteban Kongresuan utzi, eta Euskadi Buru Batzarreko presidente izendatu zutenetik Estebanengan talka politikorako nahia ikusten badu ere, Otegik aurreratu du EH Bilduk hori saiestu nahi duela, ez dutelako zelai politikoa lokaztu nahi. Jeltzalei maila politikoa igotzera deitu dien, herri proiektua lehenestera, ostera herritarrek euren konfiantza jar dezaten nahiago duten proiektuan. Hala ere, gai jakin batzuetan EAJaren estrategia urrunegi joaten ari dela kritikatu du Otegik. O sea, porque decir que nosotros amparamos las agresiones sexuales me parece que es no ya debatir en términos políticos, sino ya entrar en un terreno que me parece que roza un poco la calumnia, por supuesto, pero me parece que es embarrar el terreno de juego. Y no tengo ningún interés en embarrar el terreno de juego. Senpelar Bertso eskolaren inguruan Euskal Herria Bilduk sexu erasoak babesten dituela esatea onartezina iruditzen zaio Otegiri. Kasu honi buruz Aizpea Otegi alkateari erabateko babesa agertu dio eta biktimekiko erabateko errespetua lehenestearen alde agertu da, batez ere adingabeak daudenean tartean. Zentzu honetan mugimendu feministaren koordinatuta eta biktimek egindako eskariari jarraiki jardun dutela azaldu du Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusiak. Eta Enrique Maia Iruñeko alkateoiak Hiriko alde zarrean gazte batek bularrean jo izan asalatu du Udaltzaingoaren aurrean. Salaketaren arabera gazte batek zer naska ematen didatzun esan eta bularrean jo du. Maia bere burua babesteko makurtu den bitartean, erasotzaileak ihes egin du. Joseba Siron Iruñeko alkateak isa sare sozialen bitartez babesa helarazi dio Maiari, Maria Txubiten, Nafarroako presidenteak egin duen bezala. Lehendakariak adierazi duenez, ez dago tokirik eraso edo jokabide intolerablentzat. Bien bitartean Kristina Ibarrola UPNeko buruak EH Bilduri leporatu dio erasoa. Horrelakoak erakundek indarkeria justifikatzen eta bultzatzen dutenetan gertatzen direla nabarmenduz. Eta Lakuako gobernuak 2027ko urriaren 7 jaiegun izendatu du, 1936an lehenbiziko Eusko Jaurlaritza eratu zeneko 90. urteurrena dela eta gerra betean Gernikako batzarretxean bildu zen lehen aldiz eratu berri zen Eusko Jaurlaritza, hain zuzen egun honetan Jose Antonio Agirre lehendakaria buru. Testuinguru berezi honetan astearte honetako gobernu kontseiluaren ostean iragarri du Lakuak 2027ko urriaren 7 beste eguna izango dela. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan aurretik ere ekitaldi ofizialez betetako hilabeteak izango dira. Era berean jaiegun hau ezartzearen ondorioz 2027ko martxoaren 19 ez da jaieguna izango. Imanol Pradales lehendakariak egungo egoera desegonkorrari erreparatuz ere lehenbiziko Eusko Jaurlaritza osatu zutenen konpromiso politikoan nabarmendu nahi izan du. Memoria, benetako memoria, iparrorratza da gero eta mundu nasiagoan gure burua kokatzeko eta aurrera egiten jarraitzeko. Ikuspegi horrekin heltzen diogu Euskadiko lehen Jaurlaritzaren urteurrenari. Eta urtegun hau ekitaldi ofizialez betea helduko da. Zehazki aurreratu dute oraindik hitzordu gehiago txertatu behar direla, baina 5 eremuren bueltako ekitaldiak burutuko dituzte. Memoria historiko eta sozializazioa, dimentsio kulturala, nazioarteko proiekzioa, entretenimendua, baita gaur egungo eta etorkizuneko eztabaidak ere. Informazioaren aria. Tokiko kontu ezberdinak aipatu beharra dauzkagu, kontu politikoen ostean izan ere Pasaiako portuan den eskaleria seraikin aski ezagunean ez da inor bizi dagoeneko. Bertan gelditzen ziren azken bizilagunak irten dira, astearte honetan bukatutza jo dute etxegabetze prozesuan, naiz eta biztanleak hauetako batzuk oso adinekoak etxea aurretik utzia zuten. Guzti hau, epaitegiaren erabakia ezagutu horretik egin izan asalatu dute. Lander Martinez.
Zenbait pertsonak 40 urte baino gehiago eman dute Pasaiako eskaleria eraikinean bizitza erdi bat. Borroka luze baten ostean guztiz desjabetzeko eguna heldu da astearte honetan. Astelehenean eginiko agerraldi batean gogor salatu zuen hori Etxebizitza sindikatuak. Auzokideek hala eskatuta dena den ez da horren kontrako ekimenik izan astearte honetan. Izan ere bizilagun ugari oso adinekoak diraia da eta etxetik beren kabuz ateratzea nahiago izan dute. Eskaleria zen bizi izan diren asko 80ko hamarkadan heldu ziren portu ingurura lanera eta ordutik era jarraikor batean alogairuak eta mantentze gastuak asumitu dituzte duela 3 urte jakin zuten arte portuaren asmoa etxeak eraistea zela. Garaian portuko langileentzat esleitutako etxeak izan ziren eta hamarkada batzuk pasata portu agintaritzak eraikin hori bota nahi du trena azpiegitura berri bat egiteko. Garaiko langileen hainbat alargunekin kalte ordainak eta bestelako alternatibak adostu dira, baina beste hainbat bizilagunek salatu dute alternatiba egokirik ez dutela eta kale gorrian geldituko direla. Bi kontu salatu dituzte bereziki, batetik portuak ez diela beste 6 familiei inorako alternatibarik eskaini eta bestetik elegiteetako bat oraindik ebatzi gabe dagoen arren portuak etxegabetzeak behin-behinean betearazteko eskatu zuela, baita lortu ere. Elorrion 2009tik alokairu sozialeko etxebizitza batean bizi den emakume baten eta bere 2 seme-alaben etxegabetzea saihestu du Etxebizitza Sindikatu Sozialistak behin-behinean behintzat. Sindikatuak ohar baten bitartez azaldu duenez, komisio judizialak jakinarazi du etxegabetzea bertan berak geratzen dela. Etxegabetzea gauzatzeko agindua ordea ez da baliogabetu baizik eta atzeratu eginda data berri bat ezartzeko zain. Txalo artean eta babes adierazpenekin etxegabetzearen behin-behineko etetea ospatu dute. Etxebizitza Sindikatu Sozialistak jakinarazi duenez, 2009tik bizi da etxebizitza horretan eta aldeko zaurgarritasun txostenak ditu, baina hala ere, hainbat hilabetez alokairua ordaindu ezinik egon ostean alokabidek etxegabetze prozedura abiatu dut zuela salatu du sindikatuak. Kasuaren larritasuna are handiagoa da sindikatu honen arabera, emakumeak genero indarkeria eta indarkeria bikarioa pairatu dituela egiaztatuta dutelako. Eta egia Karmanentzat elkarteare aurkeztu dute Gasteizen, Bilate gaztearen heriotzaren egia argitzeko. Aurkezpenean elkarteak bere xede nagusia maigaineratu du Bilate gaztearen heriotzaren inguruan justizia lortzea. Kideen iritziz justizia sistemaren erantzuna ez da zuzena izan eta horren bestez egoera salatzeko gai izan daitekeen elkartea sortzea erabaki dute. Era berean, horrelako gertaerak ez errepikatzeko gizarte sentsibilizazio eta prebentzio lanak egin nahi dituztela jakinarazi dute. Eta Irungo epaitegi batek baztertu du kantinera batekiko jokabide desegokiagatik zigorturiko alarde baztertzailearen agintea itzultzea otsailean, alardeko buruzagitzan eztabaida eragin zuen kasua dau, generalak eta komandante batek dimisioa eman zuten jasotakoaren aurrean. Kasuak krisi sakona eragin zuen joan den otsailean alarde baztertzailea deritzonaren kupulan. Une hartan 200 bat kidek ofizialari ezarritako zigorrarekin ados ez zeudenez, eta 8 kapitainen desplanteak ere, Asier Etxepare generalaren eta Ruben Fraile komandantearen dimesioa eragin zuen krisia bideratzeko proposatu zuten bide zalantzagarriak hutsegin ostean. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak ohar baten bitartez azaldu denez, eragindako kideak salaketa jarri zuen zigorraren aurka, eta desfilean kautelaz bueltatzea eskatu zuen auzia guztiz ebatzi bitartean. Kaltetuak horrela zigorraren eraginkortasuna etetea nahi zuen ariketa demanda ebatzi eta aurtengo desfilean ekainaren 30an parte hartu ahal izateko. Orain Irungo epaitegi batek auto batean azaldu denez, kautelazko neurri batek ezin du ekarri erasoa ebazteko behin betiko ematen den epaiaren emaitza aurreratzea. Ildo horretan gogora dakar prozesu penal bat dagoela zabalik, alarderen batzarrean zehapen espedientearen xede diren egitate berberengatik aldez aurretik egindako salaketaren inguruan eta agintarien eskubidizko balizko kalteaz gain, ezinbestean kantineraren eskubiden aurkako kaltea ere lehenetsi behar dela. Eta aipatuko dugu baita ere Jon Insaustik topera prozesua jarri du abian, Donostia top izango den garai batean sartuko dela nabarmendu. Zeneko Goiari errelebo hartu zion alkateak iragarri duenez, hiriarekin konprometituak dauden 156 lagun hautatu dituzte, Donostia 2040 urtean topera gogoeta egiteko, helburua Gipuzkoako hiriburua bizitzeko leku top batean bilakatzea da. EITBek Insaustiren planaren helburuak jaso ditu. Donostiarron Donostia.
hau da, donostiarrek, donostiarrontzat egindako hiria. Eta uste dut hori dela geure belaunaldiaren erronka. Baina horretarako, argi daukat, patxadaz hartu behar dugula, arnasa hartu eta barrurantz begiratu. Elkarrezketa kolektibo handik gisa aurkeztu du proiektua eta hiriarekin konprometitutako 156 pertsonak osatutako 7 lantalde tematiko izango ditu. Horien artean funtzionarioak, auzoetan inplikatutako herritarrak, hainbat sektoretako adituak eta profesionalak, unibertsitatean eta mundu akademikoan erreferenteak eta Donostiako erreferente berriak daude. 7 lantaldeek hainbat gai jorratuko dituzte, hala nola etxebizitza irisgarria auzo bizietan hurbileko hiria eta funtsezko azpiegiturak, ekonomia indartsua, berritzailea eta ezagutzan oinarritua, zainketen hiria eta belaunaldian arteko elkarrezketa, segurtasuna, bizikidetza eta gizarte kohesioa, kultura, nortasuna eta nazioarteko posizionamendua eta erakundeen konfiantza eta aliantza estrategikoak. Taldeen saioak asteazken honetan hasiko dira eta urte amaierara arte luzatuko dira. Mahai bakoitzak saioak osatuko ditu eta horietan lehenik eta behin diagnostiko bat ekingo dute, ondoren hainbat eztabaida garatzeko eta ondorioen kapitulo batekin amaitzeko. Eta esan beharra dugu ere, Eusko Alderdi Jeltzalearen, PSren eta EH Bilduren arteko akordio batek Gipuzkoako hondakinen kontsortzioaren tarifa sistema berri bati eman dio bide, hondakin gehien sortzen dituenak gehiago ordaintzea irizpide indartzeko helburuarekin. Sistema berriak hondakin organikoen bereizketa zuzena saritzen du eta gaikako bilketa sustatzen du. 2026 honetarako errefusaren tarifa 231 eurotan kokatu da tonako eta bi hondakinena 419 euroan tonako. Akordio honekin mankomunitate guztien artean sistemaren sostengu orekatua bermatzean eta sortzeagatiko ordainketaren printzipioa indartzean oinarritutako eredu bat finkatzen du GHK. Horrela, eskualde bakoitzak benetan ekoizten dituen hondakinen araberako ekarpena egin dezan. EITBek Jon Ander Aspiroz, erakundeko lehendakariorde eta EAJaren ordezkariaren eta Einaut Grazia Euskal Herria Bilduko ordezkariaren adierazpenak jaso ditu. Gaikako bilketa ondo itendunan aldeko apustu garbila dela iruditzaigu. Zenbat eta gehiago berziklatu orduan eta gutxiago orde. Jose Ignacio Asensio Gipuzkoako hondakinen kontsortzioko presidenteak nabarmendu du neurri honek aurrera pauso garrantzitsua dakarrela sistema justuago eta gardenago batentzat eta lurraldearen ingurumen helburuarekin bat datorrela gaineratu du. Haurtzaroan erabezaroa eta ongizate digitala txosten argitaratu du UNICEFek Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako 10 eta 20 urte arte bitarteko 7.600 haurretan erabe baino gehiagoren erantzunetan oinarrituta ingurune digitaletik deskonektatzeko beharra sentitzen dutela azaldu dute. Txostenaren arabera, lehen mugikorra 11,18 urterekin izaten dute aurrek eta 13 urtetik berakoen 73 erregistratua dago sare sozialen batean. Gaztetatik daude mundu digitalak ekar ditzaken arriskuen menpe, hala ere 2021ko datuekin alderatuta ikus daiteke aurrerapenak egin direla erabilera arduratsuan, besteak beste sextinaren jaitsieran ala ez ezagunekin harremantzean. Bestalde, gurasoen bitartekaritza handitzea beharrezkoa dela azaldu du txostenak. Datuen arabera gurasoen erdiak baino gehiagok maiztasunez hitz egiten du seme-alabekin mundu digitalaren arriskuez, baina 42ak arauak ala mugak jartzen dizkie mugikorraren erabileran eta soilik 27ak mugatzen ditu sareetan zabaltzen diren edukiak. Sare sozialetako presentzia aztertzerako unean, hain zuzen, inkestan parte hartu dutenen 7,1 astean egunero 5 ordu baino gehiago zegoten da sare sozialetan murgilduta eta ia 16 igotzen da kopuru hau asteburuetan. Informazioaren aria. Pasaden astean, Belagoako aterpetxearen azpialdean den eskiltzarra berdegunean pertsona baten gorpuzkiak topatu zituzten. Orain, foruzaingoa etxerik gabeko pertsona batenak ote diren ari da ikertzen, indarkeria zantzurik ez dutela diote eta estatu frantseseko nazionalitatea zuela.
Foruzaingoak F albiste agentziari jakinarazi dionez, aterpetxean ostatu hartuta zeuden gizon bat eta emakume bat izan ziren gorpuzkiak aurkitu zituztenak, plastiko zatiak, motxila bat eta gorpuzkinak topatu zituzten. Ikerketa zabalik dago, lehen informazioan arabera duela urte batzuetako arrastoak dira eta horrek zaildu egingo du pertsona hura nortzen zehaztea. Jatorri frantseseko Frantziar estatuko jatorria duen dokumentazioa zuten ondasunak topatu zituzten, baina ez nortasunak hiri bat, hala baliteke kalean bizi zen eta sortzez Frantziar estatukoa zen pertsona bat izatea. Eta pasaden astelehenean Donibane Garaziko poliziak eta suhiltzaileek gorpua topatu zuten etxe bizitza batean, duela urte eta erdi zendu zen gizon baten gorpua dela dio poliziak. Garazin, Nafarroa farmazia gainekaldean dagoen apartamentu batean aurkitu zuten gorpua ekainaren lehenean. Baziren 5 urte, Donibane Garazin bizi zela 71 urteko gizona, eta sortzez ote bienekoa zen, etxeko postontzia gainezka eta autoa aspaldidanik mugitu gabezela ikusita auzotar batek poliziara deitu zuen. Barrura sartu eta urte eta erdi hilik zegoela baieztatu dute. Donibane Garaziko alkateak azaldu du, ez zela pertsona zaurgarrian zerrendan eta prokuradoreak ez duela autopsiarik egiteko arrazoirik ikusi. Eta Matthew Bish influencer baionarra 10 urteko espetxera kondenatu du. Pabeko auzitegiak Angeluko hotel batean bere ezen gelara sartu zen gaueko ordu txikietan eta bertan lo zeuden senar-emazte batzuekin sesioa izan ostean gizonezkoa bihotzeko batez hiltzen. Pabeko auzitegiak Matthew Bish baionarra kartzelara bidaltzeko agindu du, orain ordea sententziari elekitea jardakioke. Angeluko ostatu batetik edanda zela bertako jabeak hotelera lagundu eta atea zabalik zegoen senar-emazte baten gelara sartu zen Matthew Bish 2024an. Senar-emazteak esnatu eta alde egiteko eskatu zioten euren gelatik, Matthewk kontrara kolpeak, ozkadak eta ostikoak eman zizkien. 67 urteko gizonezkoari bihotzekoak eman zion estres eta tentsioaren ondoren eta gainera autopsiak kolpe asko zituela zioen, baina bereziki tentsioak eraginda eman zion bihotzekoaren ondorioz hil zela. Minutu gutxire, bikotekide horren semeak gelara etorri eta geldiarazi egin zuten. Orain auzitegiek 10 urteko espetxe zigorrera kondenatu du hilketagatik. Estatu frantsesean, Liana, 11 urteko neskatuaren hilketaren ostean protestak ugaritu dira. Baserri abandonatu batean aurkitu zuten bere gorpua desagertu eta 6 egunetara sexu eraso egin eta hiltzuelakoan bere lagun baten aita ere atxilotu du poliziak. Hala, indarkeria matxista kasuetan, justiziaren geldotasuna salatu dute astelen iluntzean 60.000 bat lagunek. Oinatzaizburu, egunon? Egunon peleta entzule guztia bai, eguneroko ogia da indarkeria matxista, baina badira kasu batzuen larritasunak asaldatuta protestak lertzen direla. Frantziar estatuan ez da asko Giselle Pelikoten kasuarekin milaka herritar kalera atera zirenetik. Orain, adin txikiko baten bortxaketa eta hilketaren ondoren berriz ere kalera atera dira, tartean Euskal Herrian ere. Adin txikikoei egiten zaizkien sexu erasoak epaitzerako orduan, auzitegietan dagoen atzerapena salatu dute milaka lagune. Mobilizazio eragile feministek eta adin txikikoen babesarako talde deitu dute bereziki eta 200 hiritan 61.000 lagun elkartu dira. Frantzia hego-ekialdean abandonaturiko baserri batean topatu zuten Liana 11 urteko neskatuaren gorpua poliziek 6 egunez bere bila aritu ondoren. Segituan, Jeron Barela atxilotu zuten neskatuaren lagun baten aita, baik eta leporatuta behin-behinean espetxeratu dute. Erasotzailea 51 urte ditu eta lehendik ere pederastia salaketak zituen, baina ez zuten inoiz zigortu zehazki Oixeko fiskaltza 2025ko abuztuan beste adin txikiko bat bortxatzeagatik ikertzen ari da. Hori jakinda ere ordea ez zuten sekula atxilotu eta galdekatu. Orain bortxatu zuen neskatuaren amak estatu frantsesaren kontrako salaketa jarri du akats larria egotzita justizia oso motel aritu delako. Emmanuel Macron Frantziako presidenteak aitortu du akatsak daudela. Une pensée pour une de nos familles et pour tant de familles qui sont touchées par les drames, les horreurs, dire toute la détermination du gouvernement, des pouvoirs publics, mais aussi dire toute l'affection que nous avons à l'égard de la famille de la petite Liana. Voilà.
Gerard Dalmarin justizia ministroak ez duela dimitituko esan du, baina egon diren akatzen aurrean egi guztia azeleratuko duela. Uztailaren 14 baino lehen fiskal guzti exigitu die geldiri dauden adin txikikoen kontrako sexu erasoen salaketen inventario egin dezatela. Pentsa, 71.000 adin txikikoen sexu eraso dituzte poliziek zerrendatuta frantses estatua. Parisko alkateak ere hirian adin txikikoen eskolaz kanpoko aktibitateen monitore diren 132 lagun suspenditu ditu, haietako batzuen susmoak daudelako adin txikikoi sexu abusuak egin izana. Lianaren hilketaren ondoren diputatuek erasotzaileen zigorra gogortu eta adin txikikoa babesteko legedi berezia onartzearen alde agertu dira. Eragile ezberdinak emakumeen kontrako eta adin txikikoen aurkako sexu erasoen bueltan 2025an aurkeztutako legea onartzeko eskatu dute. Eta hala, Asamblea Nazionaleko presidenteak afera nazionala argudiatuta eztabaida aurreratzea erabaki du. Bien bitartean, Sebastián Lecornu lehen ministroak sexu erasoa behin baino gehiagotan egiten dituzten erasotzaile espetxe zigorrak gogortzearen alde egin du, egun 20 urteko espetxe zigorrak aurreikusten ditu kode penal. Eta Jean-Luc Mélenchonek Frantzia intxumituko buruzagiak Frantziar estatuan herri eta nazioen autonomia aitortzeari ateak zabaldu dizkio. Kolonietako aldarrikapenak izan ditu izpide bereziki, baina metropolian bertan buru betetasun maila handiagoa eskatzen duten herrien aldarrikapenak errespetatzeko pres legokela iradoki du. Kanpaina giroan eta inkesta guztien arabera, bera da zenbakia dituen hautagai bakarra eskuin muturra Eliseora heltzeak idin dezakena. Zentzu horretan, frantziarrak ez ziren boto nazionalek balantza bere alde eraman dezake eta horrek eragindu historikoki izan duen jarrera jakobino zentralista berrikustea. Nous accompagnerons spécifiquement la Corse vers l'autonomie étendue que demande. Zandean izen egin ditu hitzoiek Mélenchonek, Korsikaren autonomiarako prozeduran bide lagun izango dela Frantzia intsumitu aginduz. Et la Calédonie Kanaki ira vers l'indépendance. Entzun duzuen bezala, era berean, bertako herritarrekala erabakitzen badute, Kanakiaren erabateko deskolonizazio eta independentzia prozesu errazteko ere prest agertu da Mélenchon. Mais il faut que la prochaine présidence gouverne avec un principe commun, le respect des populations et la volonté de les aider à se libérer de toutes les dépendances et dominations. Entzun duzuen moduan Frantziako estatuko hurrengo presidentea izango balitz, Frantzia intxumituko buruak adierazi du herritarrek euren nahien arabera eta inolako dependentziarik gabe euren etorkizuna erabaki dezaketela. Jon Uriarte Atletikeko presidenteak etxigarritza jo du 2025-2026 denboraldia gizonezkoetan zein emakumezkoetan. Hala da bai, Atletiken balantzea egiterako momentuan, Jon Uriartek etxigarritzat jo du hori. Denboraldi etxigarria izan da. Ez gara Europarako zelkatu eta beraz ez dugu denboraldi honetarako esarri genuen helburua lortu. Sensazio orokorra denboraldia etxigarria izan dela. Iraia Kamra, egunon. Egunon Pei eta egunon entzuleak. Denboraldi amaierako balantzea egiteko ageraldian Uriartek onartu du bi taldeak hasieran ezarritako helburutatik urrun geratu direla. Duela urtebete kanpaina bikain gisa definitu bazuen ere, oraingoan irregularra eta itxaropenetatik oso urrun izan dela adierazi du. Gizonezkoen taldeari dagokionez Europan sailkatzea zen helburu nagusia, baina ez da lortu. Autokritikarik handena ligako emaitze buruzkoa izan da. Atletik da la ligako 5. aurrekonturik handena duen taldea, baina 12. postuan amaitu du txapelketa. Hala ere, kopako finalerdietara iriste eta txapeldunen ligako parte hartza izan dira, denboraldiko albiste positibonetako batzuk. La ligako 5. aurrekontua daukagu eta 12. postuan amaitu dugu. Beraz, autokritikoak izan behar dugu. Nire ustez exigentzia handiagoa behar dugu, bai banaka, bai kolektibo mailan. Eta, apaltasunez bai, baina, ambizioa berreskuratu behar dugu. Nire ustez plantilla bikaina eta entrenatzaile bikainak dauzkagu. Eta Europan erregultasunez jokatzeko asmoa izan behar dugu kluban, ezta? Ez genuke gutxiagorekin konformatu behar. Emakumezkoen taldeari dagokionez presidenteak uste du plantillak erakutsi duena, baina potentzial handiagoa zuela. Gainera taldearen bilakaeran geldialdea eta atzerapauso txiki bat ere sumatu dituela aitortu du.
izan dugun postua baino talde hobeagoa daukagu. Diru asko inbertitzen ari gara gainera emakumezkoen taldean, eta ez ditugu espero genituen emaitzak lortu. Albiste txar bat izan genuen, Zubietak eta Nerea Nebadok gurekin jarraituko ez dutelako, eta hori kolpe handia da guretzat. Saiatu behar gara talentu hori gure taldean mantentzen, hori da gure helburua, eta hori lortzen ez badugu, nire ustez porrot bat jasotzen ari gara. Etorkizunari begira klubak Edin Terzik entrenatzaile berriaren aldeko apustua egin du. Oraingoz airean jarraitzen dute Javier Lerga emakumezkoen taldeko entrenatzailearen etorkizunak eta Juri Bertzitzeren balizko berritzeak. Gure ustez, Tertzitz entrenatzaile oso ona da. Borussia Dortmunden lortutakoa aipagarria da. Gure ustez, berak erakutsi duen konpromiso atletikarengan ikaragarria izan da, lehen egunetik. Mikel eta berak elkar ezagutu ziren, eta berak elkar ezagutu ziren horren dira hilabete batzuk, eta hori izan zen konexioa ikaragarria izan zen. Azkenik Uriartek erantzun egin die Euskal Herriaren mapa kamisetan agertzaren inguruko polimikei. Presidenteak azpimarratu erabaki horrek ez duela helburu politikorik izan eta klubak kultura, euskara eta giza eskubideak defendatzen dituela politiketatik aparte. Eta honez gain, Donald Trumpen immigrazio politikek beste ondorio deigarri bat utzi dute nazioarteko kirolean, izan ere Estatu Batuetako administrazioak sarrera ukatu dio Omar Artan epaile somaliarrari. Artanek 2026ko munduko futbol kopan parte hartzeko aukera zuen, eta hala izan balitz munduko kopa batean arituko zen lehen arbitro somaliarra izango litzateke. Gainera, Iaz Afrikako urteko arbitro izendatu zuten. Erabakia Trumpen gobernuak ezarritako bidaia murrizketen ondorio da, izan ere, hainbat herrialdetako herritarrek, tartean somaliarrek, zailtasun edo debeku bereziak dituzte Estatu Batuetara sartzeko. Artanen kasua ez da bakarra, 2026ko munduko kopan parte hartuko duen Irango selekzioak ere neurri horien eragina jasan du eta ondorioz Mexikon ezarri beharko du bere prestaketa gune nagusia Estatu Batuetan egin beharrean. Guzti hauekin adituko gara, Iraia, eskerrik asko. Gero arte. Uda honetan elkarrekin pentsatuko dugu. Ideiak partekatu, hausnartu eta eraldatuko ditugu. UIKA Euskal Herriko Unibertsitateko uda ikastaroak ikasteko, eztabaidatzeko eta mundua beste ikuspegi batetik begiratzeko topagune dira. Sartu uika.eusen eta bizi uda ikastaroak. 3 egun, 3 leku, hilabete jakingura erdigunean jartzeko. Jakingura jaialdia, badator jakinmina pizteko eta gure begirada eraldatzeko jaialdia Kutxa Fundazioaren eskutik. Ekainak 5 Beasain, ekainak 12 Bergara, ekainak 19 Donostia. Kutxafundazioa.eus, begiratzea ez da nahikoa. Galderak egiteko unea iritsi da. Ekainaren 20an, etorri Plazaola bide berdera bizikletan gozatzera. Iruñetik lekun berrira, martxa zikloturista. Eta bueltan, gu arduratuko gara, zu eta zure bizikleta ekartzeaz. Informazio gehiago, plazaola.eus webgunean. Nafarroako gobernuak diruz lagundua. Euskadi, zientzia herria. Puntako zientzia. Berrikuntzara garaman zientzia. Biziak salbatzeko zientzia. Gizarte demokratikoago eta kultuago baterako zientzia. Bizitza hobe baterako zientzia. Zientzia, Unibertsitate eta Berrikuntza Saila. Eusko Jaurlaritza, Euskadi Berria. Batu zaitez armaia.eus atarira. Futbolaz euskaraz gozatzeko. Bat egin, naiz irratiko ligaxkarekin. Sariak zuretzat eskuragarri. Munduko kopa bitarte irekita. Egin zure amaikakoa. Hitz berdeak. Jose Azurmendi. Gizona libertate gozez dago. Asier Larretxea. Gizona libertate gozez dago. Alferrik odei ondarretaraino esekidu ilargia zure gaua zuritzeko zeruak. Gaztea libertate gozez dago. Jaio zen ohe odolduan ordurako gauzelako.
eta beti libertate gozez dago. Poetak aresti honean egin dio poema burdinazko libertate gatibua bota duen amildegitik libratzeko. Bere hobena santu denarren, jainkoaren ordezkariak ez du inoiz barkatuko. Gure munduan zuzenbidea debekaturik handago. Kartzeletan mundu berrien Prometeo, gure begiok garbitu burdinzuz dituzulako. Guk geuk genituen kateez lotu zaituzte laburto. Baina etenik kateok zuzenbidea mundu berrian libre dago. Susa argitaletxeak Jose Azurmendiren heriotzaren ostean argitaratutako Hitz berdeak audio liburutik. Informazioaren aria. Heldu zaigu asteazken honetako analisi mailaren tenorea eta gaurkoan gurekin daude Laura Mintegi idazlea eta EHUko irakaslea zein Ane Urkiri naiz.euseko zuzendaria. Egunon? Bai, egunon. Kaixo egunon. Zer modu zaudete? Ondo. Katarro puntu batekin. Ez esan. Bai, igualdi honek nik uste dut, ez? Azken astietako bero, gero hotza, gero udaberriko temperatura hauek, Bueno, animo. Honek esan nahi dugu gero udia ondo jongo dala. Bira, horrekin lotura egiten baldin baduzu, asko zobe. Laura, zure kasuan zer moduz? Ondo. No. Zorionez katarrorik gabe. Animo, Ana. Hori da, animo. Eta aipatzen dugu maiz gurean Espainiar Estatuko hauteskunde eskaera, politika giroan dagoen testu inguru nasia, baina Estatu frantsesean ere Laster joango dira herritarrak botuen batera, presidentzialak datoz 2027 urterako, eta testu inguru honetan Jean-Luc Mélenchonek Frantzia intsumituko hautagaiak Frantziar Estatuan herri eta nazioen autonomia aitortzeari ateak zabaldu dizkio. Kolonietako aldarrikapenak izan ditu izpide nagusiki, baina metropolian bertan burujabetza maila handiagoa eskatzen duten herrien aldarrikapenak errespetatzeko prest legokela ere iradoki du. Ekainaren 7an egindako mitinak izan du beste helburu bat. Herri fronte berriaren barnean, bere nagusitasuna egonkortzea Emmanuel Macron presidentearengana gerturatuz joan alderdi sozialistaren kaltetan. Sigla berberekin izan ala ez, honek erakutsiko luke Mélenchonek interesa duela formula errepikatzeko. Inkesta guztien arabera, bera da zenbakiak dituen hautagai bakarra eskuin muturrak Eliseora heltzea ekiden dezakeana. Zentzu honetan, frantziarrak ez direnen boto nazionalek balantzea bere alde eraman dezake eta horrek eragin du historikoki izan duen jarrera jakobino zentralista berrikustea. Nous accompagnerons spécifiquement la Corse vers l'autonomie étendue que demande. Saint-Denisen hitza eman du Mélenchonek Korsikaren autonomiarako prozesuan bidelagun izango dutela Frantzia intsumitua. Et la Calédonie Kanaki ira vers l'indépendance. Eta era berean bertako herritarrek hala nahi badute Kanakiren erabateko deskolonizazio eta independentzia prozesua errazteko ere prest agertu da Mélenchon. Mais il faut que la prochaine présidence gouverne avec un principe commun, le respect des populations et la volonté de les aider à se libérer de toutes les dépendances et dominations. À vous. Frantziar estatuko hurrengo presidenteak honako printzipioa onartu beharko duela dio, herritarrek beraien nahien arabera eta inolako dependentziarik gabe euren etorkizuna erabakitzea. Adirazpen indartsuak izan arren ez dira berriak, deskolonizazioa aspaldidanik baitago intsumituen aldarrikapenen artean lurralde kontinentaleko nazioei begira esandakoak izan dira Mélenchonen hitz azpimarragarrienak. Aucun tabou à ce sujet.
de l'autonomie. Aberria partekatzeko helburuari muzin egin gabe, Frantziar Errepublikaren barnean autonomiarena tabua izateari utzi behar diola esan du, eta herri bakoitzak bere nahi eta erritmoen arabera aukeratzen duen eredua errespetatuko lukeela iradoki du Euskal Nazioari edozein kasutan aipamen zuzenik egin gabe. Baipatu berri dugun albiste hau kazeta.eusen Maite Ubiria lankidak idatzitako analizian oinarritua dago eta honengakoetan sakonduko dugu ondorengo minutuetan. Gurekin da Maite Ubiria bera, egunon? Egunon. Atentzioa deitzen duen, albistea dau, Frantzia intsumitu ez dugu, inoiz lotu autonomia la independentzia kontuekin, horren adibiderik argiena ere, izan daiteke, Euskal Herrian izandako posizioa? Hori da, eta ez gara oso urrutira begira jarri behar, edo besan da oso atzera begira jarri behar, zeren azken tokiko hauteskundetan ere, nolabait Ipar Euskal Herrian eman zen hauteskunde kanpainan, ohiko leloekin eta ohiko ideiekin segitu zuten intsumituek, baita herriz-herriko kanpaina horretan ere, ez? Baina egia da, Zentenizeko mitin horrek, bere lehen mitina izan da, 2027ko presidentziatarako kanpainari begira, hor saiatu da markatzen nolabait bere hautagaitzaren lerro nagusiak, eta horren baitan aletu du nolabait lurralde antolaketari buruz duen begirada edo ikus moldea, ez? Egia da, gehien bat hitz egin duela, berak bere hizkuntza hiztegi erabilita Frantzia metropolitanotik urruti edo oso urruti dauden lurralde horiei buruz, eta gehien bat Guyana, Reunion edo batez ere Kanakiri buruz mintzatu da, baina egia da lurralde horien inguruan zehazki eta zuzenean independentziari buruz hitz egin du, ezaguna zen bere posizioa hortan, eta hori aldarrikatu du berriro ere, baina bigarren atal batean sartu da gehiago autonomiaren eremuan. Eta zentzortan bariatu du Korsikako kasua, zeinean bada Frantziar legebiltzarrean aukera bat edo lege proposamen bat nolabait errepublikaren baitan autonomia onartzeko Korsikan, eta handikan aretu du gainerako herrialdeak edo gainerako herri batzutan ere ñabardurak daudela, eta bota duen bere esaldi hori, ez, nolabait autonomia erabateko eskubidea dela. Lehen aldia zan hori bezalako esaldi bat esaten zuela, eta gainea zehaztuta zein zuriateke baldintza bi horiek, ez, lehena noski herriaren borondadea, gehiengo batek horren alde egitea, eta bigarrena nolabait herriek beraiek finkatzea erritmo hori, ez, eta zentzortan egia da badagola berritasun bat, eta batez ere nolabait kokatzen dula horre kanpaina hortan gai bat orain arte ez dela aipatua izan. Hori bezala, Frantzian asko hitz egiten ari da orain hautagaien inguruan, zentro eskuinaren egoera, gertatuko zen eskuin muturrak irabaziko balu, eta gehien bat segurtasunaren inguruan, ekonomian egoeren inguruan, afera geopolitikoen inguruan mintzatzen da asko, baina ez barne antolaketaren inguruan, eta are gutxiago Republikaren baitan bizi diren herrien etorkizunari buruz. Orduan zentzortan, esango nuke zabaldu dula bide berri bat, eta ikusiko beharko da, ea batek segitzen duen bide hortatikan, edo hor geratzen da, baina edo zenkatuan, nolabait kontuan hartzeko erabaki bat. Haien, hitzkakoa izan daitekena da, zuk esan berri duzun hitzetako bat, zabaldu beharko litzateke edo, bere burua aurkeztu nahi baldin badu, herri fronte berri baten izenean, ez soilik Frantzia intsumituaren hautagaitzan, horre, estatu frantseseko presidentzialetako hautagaitzak, izaera zabaleko hautagaitzak izaten dira, pertsonalistak oso, baina ematen du, berak esparru guzti hori hartu nahi duela, agian hala ulertu beharko genuke aldaketa hori, berritasun hori? Segurazki ere elementu horiek badaude, alde batetik ezkerraren baitan eta fronte horretan nolabait girorik ez dagoela, momentu honetan adostasun handirikan ez dago balizko hautagaitz bateratuaren inguruan, are gehiago, azken hilabeteotan ospindu dire harremanak eta bereziki Melanchonen kontra eta oroar Frantzia intsumituaren kontrako kanpaina bortitza egin dute beste kideek, eta giro batean nun
lehenbizik eztabaida politikoan nagusitu da konzeptu tranpati hori esaten duna eskuin muturra bada, ezker muturra ere badela, eta polo bi horiek direla arazo bizikidetzarako, ez? Nolabait mezu gezurti hori edo tranpati hori kokatu da erdigunean, eta fronteko hainbat kidek bat egin dute horrekin, eta nolabait jokatu dute elfei estigmatizatzera, ez? Oso era argian Palestinaren alde hartu duen engainamenduengatik, baina baita ere beste hainbat gaietan finkatzen duen posizioarengatik. Orduan, egia da, aipatzen duzun bezala, segurazki berak egin duen posizionamendu hori, mesedegarri izan daiteke posizio hori finkatze aldera eta lidergoa finkatze aldera. Egia da gaur-gaurkoz ezkerran adostasunik ez dago presidentetzako hautagaitzari buruz, eta egoera hortan Melentxanak baliatzen du bere profila markatzeko eta finkatzeko bere bidea, ez? Eta horrela ulertu inbarra. Baina horrekin batera nik esango nuke, berak segurazki irakurri duela frantziar iritzi publikoan sumatzen dan bilakaera ere. Zeren azken urteotan egon dire hainbat aipamen nolabait berezitasunak eta batez ere hizkuntz eta kultura alorrean nolabait aitortzaren alde, adibidez RPF Federazioak 2025an egin zuen olako inkesta bat, zeinean argi agertzen zen populazioaren zati handi batek, gehiengo batek onartuko dutela nolabaiteko erreforma bat, deszentralizazioaren bidean, eta federazioaren sistemaren aldekotasuna nahiko nabarmena zen. Orduan zentzortan segurazki berak irakurri du egon daitezkela, baina bardurak batzuk frantziar gizartean nolabait osaketarekin zerikusia dakatena, interkulturalarekin zerikusia dakatenak, eta segurazki horren inguruan kokatu du bere diskurtsoa. Hala eta guztiz ere, zuk lehen aipatzen zenun bezala, ezin dugu antzi, bere posizio historikoa oso jakobino izan dela, eta oso zaila izan dela konpromesutara iristea Ipar Euskal Herri mailan, bai kultura, bai hizkuntza, baina baita aitortza instituzionalari buruzko eztabaidetan, ez beti kontrako posizioetan egon dire intsunituak. Orduan ikusi beharko da ea buruzagiek markatzen duen lerro horrek nolabait deklinazio bat izaten duen herri Ipar Euskal Herriaren kasuan. Eta jakin nahi dugu apur bate hauteskundei dagokionez ere, ezagik ze gertatzen da, kaso inkestek diotena dela ultraeskuinari aurre egin diezaioken bakarrenetakoa izan daitekeela Melentxon? Inkestek hori esaten dute gaur-gaurkoz, ez? Baina hortan ere nik zuhurtzea jokatuko nuke, zeren arazoa da hautagai asko edo personalismo asko azaldu da azken hilabeteotan, eta bata edo besteak agertu du bere asmoa hautagai izateko, eta horrek nolabait banatu ditula indarrak eta sortu dula olako puzle antzeko bat oso zaila dela nolabait kokatzea non dauden benetako hautagaiak, eta egoera horren baitan, anabaza horren baitan, bere posizioa hain argia den, eta nola bere eremu politikoan ere inork ez du hauzian ematen, bera izatea buruzagi eta presidente gai, nik uste horrek sendotzen dula bere posizioa. Gauza bera gertatzen da eskuin muturrean, nun egia da bere ohiko buruzagi arazoak ditu, ez? Eta ez da argi hautagai izango da, baina edozein kasuan lidergoa hartu dezakeen bardelak oso posizio sendoa duen, ez? Orduan egoera horren baitan egiten diren inkestetan noski oso posizio potoloan edo oso posizio honean agertzen dire bai bardela edo oroar RN eta baita Melentxon ere, ez? Baina nik uste ondoko hilabeteotan argituko direnean nola zeintzu izaten diren beste hautagaiak, gehien bat zeinek hartuko du mikronismoaren ondorengoak, zen horre bai hautagai ezberdinak daude, agian horre gauzak aldatuko dire, baina nik uste Melentxonek aprobetxatzen dula bere momentua, aprobetxatzen dula sendotasuna dagola bere familia politikoan, eta derrikatzen du bere nagusitasuna eskerraren eremuan. Guzti hauekin geldituko gara, Maite Ubiria, esker milago izonetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei.
akaso garrantzitsua. Azkeneko hori Melentxonek probestu duela, bere momentua edo, eta ez dakit, zer iruditzen zaizue? Bada atentzioa deitu dizuen proposamena hau, gane? Nik uste dut, Maite Ubiriak oso ondo aletu dituela gakoak, bai, oain aipatu doanean, eta baita analizian ere, ez? Nik uste dut, Melenxon bere momentua aprobetxatzen dola, gero guk ere askotan joten dugu, ez, Espainiara, baina gogoratu bihu bai hori, Frantziako estatuan ere hauteskundeak, urrengo urtean izango diala, eta gauza asko dagoela jokoan, ez, horre ere badagoela, ez, ultraeskuinaren beldur hori, baina gero baita ere, ezkerretik ere badagoela nola baiteko, uste dut Frantziak bere periferia oroar, esan nahi, hiriburuetako periferiak eta estatuaren periferian dozen herrialde horiei ezin disuela beste leku batera begiratu, aurreko hauteskundetan ere ikusi izan, eta nik uste dut Melenxon hori dauela baliatzen, ikusten doalako hor badauala, ez, potentzialidade bat, eta garaiak ere eskatzen doala, ez, periferietara begiratzea, Sandenin egin zoan diskurtso hau, Frantzia ez behiri gabe anitza da eta anistasun horretan kokatzen dira hitz hauek, eta gero nik uste Maitek ere berak azaldu doala, ez, kontu bat da kolonia horietara nola mintzatu danez eta horiekiko nolako errastasunez erabiltzen doan independentzia adiera, baina gero estatu frantsesaren bueltan dozen herrialde horiek izan Euskal Herria, izan Korsika, izan Bretainia, izan beste hainbat Occitania, beste hainbat hizkuntza kultura herrialderen aurrian, egia da autonomia hitza erabili doala, baina gero ikusi beharko da, ez, noraino iristen dan, baina bai uste dut, eta Maitek bere analizian ere aipatzen dugu, ez, 2008an Euskal Herria baik aurkeztu zoan proposamenaren inguruan RPS federazioak bultzatutako ikerketa bat izanik ere garai ona dela, ez, kontu hauek mai gainera atera eta eztabaida bat pizteko, eta eztabaida hori nik uste dut errezago izango dela Melenxon edo ezkerreko alderdiekin adostia Macron edo ultraeskuinakin, orduan, ikusiko dela ere. Laura, zuk zer diozu? Gildo beretik nik esango nuke ze garrantzitsua den koiuntura politikoa eta batez ere garaiko edo unean uneko korrontea, ez? Hau da, geopolitikari begiratzea. Eta Kosoboko asko daki horretaz. Hau da, Kosoboko oso estatutu berezia lortu zuen, eta Kosobarrek pasaporte diplomatikoa dute, hau da, urdin argitsua, onukoek duten bezalakoa. Hain zuzen ere, momentu horretan, gauzak zeuden moduan, estatu batuei konbeni zitzaielako Kosobok ukitzea halako estatuto autonomoa eta independentziarako bidean, gero hor gelditu da, ez? Espainia eta beste estatu bat bakarrik jarri ziren horren kontra, eta oso estatuto berezia zuen, hain zuzen ere, momentuko egoeragatik, ez? Orduan, ikusten dugu batzuetan munduak txikira jotzen duela, txikirako korrontea dago, eta beste batzuetan dago handirako korrontea, ez? Oda, batzuetan pentsatu egiten da zenbat eta handiagoa izan estatu bat, eta lurralde eta bizilagun gehiago izan, eta indartsoagoa dela, eta beste batzuetan aldez ikusten da, basatzako oinak dauzkan erraldoia izan daitekela, eta hobe dela, eremu txikian aritzea, batez ere, krisialdiak daudenean, ez? COVID-19 garrenean ikusi genuen, hobe hurbileko egitura, hurbileko administrazioak izan, edo krisialdi energetiko bat dagoenean, edo lekutzearen garrantzia, ez? Enpresekin, hau da, zenbat eta handiago izan, errezagoa joango da, eta lekuratzea edo lekutzea lortzen bada, orduan indartsuagoa da egitura politiko hori, ez? Orduan nik esango nuke, ziklikoa da historia, barkatu, Nikolai Kondratievek irakatsi zigun aspaldian hori, nola 50-60 urtera osatu egiten dela ziklo bat, normalean, ziklo hori osatu egiten da neurri handi batean aurrerapen teknologikoi esker,
eta momentu honetan badakagu aurrerapen teknologiko ikaragarri handia, eta da adimen artifiziala, horrek hankasgoratu dezake momentu honetan dagoen indar korrelazioa, ze ja potentzialitatea ez dator handitasunetik, ez dator lurralde superficie zabala eukitzetik edo populazio handitik, beste kontzeptu batzu daude. Eta orduan uste dut momentu honetan txikira jotzeko korrontea dagoela, ez? Hau da, indartsuagoa izan daiteke komunitate bat, bere baliabide ez ekonomiko, baliabide teknologiko eta baliabide tekniko bere eskuetan baldin badago. Orduan, oso momentu interesantea da, eta hausnarketarako luze emango lukeen. Jarrituko dugu honi buruz hitz egiten, baina goizeko 9:00 gainditu ostean azken ordukoei ere bide eman beharra diogu, izan ere giza eskubideen behatokiak Jose Miguel Etxeberri Alvarez Naparrari buruzko dokumentu ofizialak desklasifikatzeko eskatu du. Zehazki, Ramon Francisco Arnau de la Nuez agente ohiaren deklarazioa argitara ateratzeko. Salva Badiola, egunon. Egunon, Pegi eta egunon entzuleok, bai ala da bihar ekainaren 11an 46 urte beteko dira Jose Angel Etxeberria Alvarez Naparrari buruzko informaziorik ez dagoenik. Orduan izan zen ikusi azken aldiz. Testuinguru horretan giza eskubideen behatokiak Euskal Diputatu eta Senatariei eskatu die Espainiako gobernuari eskadi ezaiotela egungo CNIaren orduan Zesitzenaren esku egon daiteken dokumentazioa berehala desklasifikatzeko. Zehazkiago, froga erabakigarri bati buruzko informazioa. Ramon Francisco Arnau de la Nuez agente ohiaren deklarazioa. Arnau izan zen duela hamarkada bat Naparra landetako baso batean lurperatua izan zela esan zuena, biko kapen posible aipatuz. Frantziako agintariek biko kapen horietako eremu txiki bat industriariekin zioten, baina ez zuten ezer aurkitu. Giza eskubideen behatokiaren ustez, Arnau de la Nueva jaunaren deklarazioak froga sendoa erakusten du Espainiako inteligentzia zerbitzuek bere garaian txosten operatiboak, jarraipen oharrak edo gutxienez lurralde inteligentziako dokumentazioa egin zutela eta bertan lurperatze klandestino horren datu geografikoak jaso zirela. Dokumentazio hori existitzen bada eta behatokiaren ustez itxura guztien arabera existitzen da, estatuaren esku dago oraindik. Eta egunaren ondik norakoak aipatuko ditu jarraian, Egoi Belategirekin, egunon? Egunon, Pegi, egunon entzule guztiak, barkatu eta Gasteiza begira gaude goizeko ordu honetan, 10:00etan, martxoaren 3ko errekreazioa egingo duen murala aurkeztuko baitute agintarien presentziarekin. Iruñean gaurko deitutako epaiketa bat aipatuko dugu ere, Nafarroako Unibertsitate Ospitaleko zeladore bat epaituko dutelako, hartatu zuen adingabe bati sexu erasoa egitea egotzita. 9:30 hasiko da Nafarroako lurralde auzitegian. Eta bertako parlamentuan berriz, Nafarroakoan, goizeko 10:00 aurrera ere, gobernuaren lan publikoaren lizitazioa eta esleipenari alegia, Koldo delako auziari buruzko ikerketa batzordaren ondorioen eztabaida eta bozketa izango da. Dena den jakina da emaitza, PSNek geroa baiketa EH Bilduko osatutako gehiengoak ebatzi baitzuen, etzela ustelkarik izan, bai ordea irregulartasunak eta nabarmen hobetu beharrekoak. Gasteizko Legebiltzarreko berdintasun batzordean berriz, Jaizkibel konpainiaren agerraldia espero dugu, konpainia parekide bakarra Hondarribiko alardean eta entzuzenaren herriko berdintasun planari buruzko azalpenak emango dituzte berriz ere alardearen testuinguruak baldintzatutakoa EAJak eta PSek ez baitzuten babestu udalbatzan. Lan arlotik hainbat agerraldi eta mobilizazioa aipatu behar ditugu. Goizeko 10:30 Iruñean Nafarroako Gurutze Gorriko batzordeak manifestazioa deitu du negoziazio kolektiboa berriz ere ireki dadila aldarrikatzeko. 11:00 Bilbon Esteilas Lab eta Ela sindikatuek agerraldia egingo dute lehenaren egoitzan irakasleen hizkuntza eskakizunak egiaztatzeko Irale ikastaroen inguruan. Bada 11:30 Laudion Vibrantz enpresako enpresa batzordak elkarretaratzea deitu du ere atzo enpresetan izandako lan istripulgarria salatzeko. Eta Gipuzkoako erresidentzietako grebaren testuinguruan zonaldekako martxak dituzta ditut aste honetarako gaur Zumarragan egingo dute bihar eta etzi beste 2 martxa daude deituta. Bestalde greban dauden beren eskubiden aldeko mediku batuen sindikatuak eta Euskal Autonomia Erkidegoko medikuen plataforma
plataformak prentsaurrekoa deitu dute. Alberto Martínez Lakuako osasun sailburuak berriki egindako adierazpenak baloratu eta erantzuteko medikuen grebaren inguruan arratsaldeko 6etan izango dori Donostian. Eta bide batez osasuneko lurralde arteko bilera Madrilen 10:30 dago deituta Mónica García ministroren aurkako erabateko matxina degoteko aukera baztertu gabe medikuen estatutu markoa dela eta. Eta kongresuan amaitzen dugu politika arloekin Euskal Herria Bilduk, EAJak Sumarrek eta talde mistoko ordezkariek Bardeako tiro poligonoren jarduera eteteari buruzko mozioa eramango baitute osoko bilkurara. Eta kulturakin amaitzeko aipatzelenik eta Beniz Askun García Quintanaren Malde Boske eleberriaren gaztelerarako itzulpenaren aurkezpena dagoela deituta 10:30 izango dori Mandasko Dukea aretoan Donostian beraz eta Kursal eszenak ere Donostian urteko azken hiruilekorako kontzertu denboraldia aurkeztuko du. Bilbon bukatzen dugu zinegoaken programazio osoaren aurkezpena deituta baitago goizeko 11:00 Alondegiako Bastidaretoan pegi. Ipa guzti hoiekin geldituko gara, eguerditik aurrera, xetasun gehiago. Eskerrik asko. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepideokin ez bada nabarmentzeko jazueraren bat? Oiko autopilaketak ditugu Bilbo inguruan, Leion eta Barakaldon. Eguraldiari dagokionez, esango dugu zerua lainotu xamar daukagula, une honetan 11 gradu besterik ez Gasteizen, 13 Iruñan, 14 gradu Donibane Garaziala Maulen, 16 gradu Bilbo eta Baionan, 15 gradu une honetan Donostian, eguraldiaren xetasun guztiak, Iker Barluzeak. Antzeko joerarekin jarraituko dugu asteazken honetan ere. Goizean berriro ere hodei asko agertuko da lurraldearen zatirik handienean, soilik lurraldearen hegoaldean izango dira ostarte batzuk. Ipar partean zerua nahiko estalirik egongo da, naiz eta atzokoarekin alderatuz zerua zertxoet irikiseago agertu. Hodei hauek oraindik han-hemenka euri pixka bat ere utziko dute, naiz eta uskeria izango den eta orokorran ateri utziko dion. Araba eta Nafarroa erdialdean ere hodei dezente izango da, baina ostarte batzuk izango dira. Aipatu bezala, hegoaldean ostarteak zabalagoak izango dira eta giroa lasaiagoa izango da. Arratsaldeko lehen orduetan antzeko joera errepikatuko da, arratsalde erdeitik aurrera lurralde osoan ostarteak irekiko dira eta gainera bereziki hego isurialdean ostarteak zabalak izango dira. Ipara izan nagusituko da berriro ere eta arratsaldean bolada zakarrak utziko ditu bereziki Nafarroa erdi eta hegoan. Temperatura minimoek behera ingo dute eta leku batzuetan goiza freskoa izango da, minimoak 6 eta 14 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz ez dute aldaketarik jasango, ipar partean 16 eta 19 gradu bitartean errendituko dira maximoak eta hego isurialdean aldiz 15 eta 23 gradu bitartean temperatura maximoetan freskoenak, Araba eta Nafarroa erdialdean, baina altu esamarro lekuetan emango dira, altuenak aldiz Erriberan. Informazioaren aria. AEK udako euskara ikastaroak. Uda bizi, euskara eroso ikasten. Euskara ikastaro trinkoak euskaltegietan eta azterketa ofizialak prestatzekoak ere bai. Hainbat erritmo eta aukera. 2 asteko barnetegiak eta familia barnetegiak ere bai. Horrez gain, barnetegi ibiltaria bizikletaz. Informazio gehiago AEKaren euskaltegietan eta irubebikoitza.aek.eus webgunean. Datorren ikasturterako aurrematrikula ere zabalik dago. Euskotrenek jakinarazten du. Eibarko jaietara joan nahi duzu? Igo, eramango zaitugu eta. Zerbitzu bereziak autoa hartu gabe goza dezazun. Informatu ordutegiei buruz webgunean edo aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren. Eusko Jaurlaritza. Euskadi berria. Trenean bazoaz, ondo zoaz. Tramian mugituta ondo zoaz. Zutopoan beti ondo zoaz. Metroarekin ondo ta denboraz. Euskadi ondo mugitzen da. Aurrera egiten dugu jasangarria, kalitatezkoa eta irisgarria den garraio publiko batekin. Ondo mugitzen zara. Eusko Jaurlaritza, Euskadi berria. Batu zaitez armaia.eus atarira. Futbolaz euskaraz gozatzeko. Bat egin naiz irratiko ligaxkarekin. Sariak zuretzat eskuragarri. Munduko kopa bitarte irekita. Egin zure amaikakoa. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria naiz irratian.
Goizeko 9:12 hemen jarraitzen dugu Naiz Irratiko informazioaren arian analisi Maite Norean, gaurkoan Laura Mintegi eta Ane Urkirirekin hitz egiten genbiltzan estatu frantsesari buruz, hauteskundeak, autonomia proposamenak, kolonialismoa, baina zehazki atentzioa eta grazia egin dit Maite Ubiria lankideak aipatu dunean, une hau Melentxonen momentua dela, claro, noski, gainotzekoek ez dutelako berbeste hautatua oraindikan nor izango den, beraien presidente gaia, argiago bai daude, Frantzia intxumituan, ala ultraeskuinan, bardelarekin, baina jakin beharra da, eta ikusita ultraeskuinarrak azken urte hauetan estatu frantsesen eta Euskal Herrian eta nazioartean izan duen gorakada hori, akaso galde egiteko kontu ere bada, ea gaitasuna egongo den ultraeskuinari aurre egiteko, ze Melentxonen momentua baldin bada ere, gertatu beharko dena da ere, orain artean, berak kritikatzen ibili diren hainbatek, babestu beharko dutela, gogora etortzen zaizki, alderdi sozialistako hainbat ordezkari, eta horre ere, Ubiriak gogorakarri digu, horre sustatu dela polarizazioaren inguruko eztabaida bat, baina inkestek diotena da, Melentxonek duela aukera, beraz, horredo hautagai ona, eta bestela aukera, beste aukera ere bada hitza jatea eta Melentxoni botoa ematea. Ez dakit, zentzu horretan aurre ikusten duzue, ez dakit, egongo denik pausoren bat, konfiantza emango zaionik Melentxoni, ala hautagai on hori nor izan daiteken, edo zerbait asmatu beharko da, ultraeskuinari horre egiteko. Nik uste dut, aipatu dezu, eta Maitek ere aipatu dut, polarizazioen joko horretara jokatuko dela, nik uste dut Partidu Sozialistak, goratu behar da ere bai, urrengo urtean diala hauteskundeak eta oraindik ere nik uste dut bakoitzak albokoa desgastatzera ere joko doala, naiz eta gero akaso albokoaren beharra izan, ultraeskuinari aurre egiteko. Nik uste dut hori Estatu Espainolian ere gertatu aldan paradigma bat dala, ez? Baina bai aipatzen da geopolitikan edo nazioarteko hainbat estatutan ez nola polarizatzera joten doan edo saiakera bat badauala, ez? Maitek esan dugun, eskuin muturra gaitzetxi bezala gaitzesten dela esker muturra, baina gero gogoan hartu behar da, ez? Nork ukatzen doan edo nork saltzen doan, ez? Giza eskubide gehienak eta gero zuk esan dezuna, ez? Norekin batu beharko da, ultraeskuinari aurre egiteko. Nik uste dut horixe, polarizazioara juteko joera bat badauala eta oraindik ere nola, ematen dan, ez? Denbora badauala eta hautagai bakoitzak nik uste dut bere lekua egin behar doala, bere lekua egite horretan albokoa desgastatzera joko deuela ere, bai. Laura, zuk zer uste duzu? Nik berriro ere joko dut teleobjektiboa utzi eta pizka zabaldu eremua, ez? Eta alboetara begiratu. Eta ikusi nola Melentxonen egoera hobetu edo gaiztutu daiteke inguruan dagoenaren arabera. Eta zenbat eta Emmanuel Macron gehiago lotu Alemaniarekin, batez ere Friedrich Merzen Alemaniarekin, beste Alemania batzuk ere egon izan dira aurretik, eta gehiago lotu Erresuma Batuko Keir Starmerrekin eta batez ere Zelenskirekin, Ukrainiarekin, are eta hobeto aterako da Melentxon panorama edo ikusmira horretatik, ez? Hau da, hemen neurri batean, baso komunikatuak lotuta daude, hau da, baten jaitzierak ekarriko dau bestearen igoera, eta orduan zenbat eta gehiago ondoratu Macron, eta ondoratzen ari da begibiztan, batez ere halako hirukote arriskutsua osatzen ari direlako Europan Zelenskirekin batera, orduan horrek goratu egingo du Melentxon, hain zuzen ere, gero eta kutsatuago dagoelako Zelenski bat, eta gero eta ageriago gelditzen ari da aurretik genekiena. Eta da oso muturreko eskuma dela, ez? Bai bera eta bai gerra hori auspotzen ari diren guztiak.
Orduan Melensonen alde egingo du. Eta ez horren beste bere merituengatik, baizik eta besteen desmerituengatik, ez? Eta hori askotan ikusten dugu politikan. Gora egiten duenak ez du ezer berezirik egin berak irabazteko babes popularra, baina besteek are eta txarrago egin dute, eta orduan kontrastez norberak egiten du gora. Eta hori izan daiteke kasu hau, ez? Onartuko didazu, oipagaien artean ez zegoen kontu bat ere ekartzea, baina estatu frantsesan gabiltzen ez, goizonetako albistea bertan bada, nahiko bitxia bada, Le Canard, ungari satirikoak argitaratu omen duenez, iskanbila dago estatu frantseseko gobernuan, zazki, Marina Ferrari, kirol ministroak, bi harri oparitu dizkiolako estatu frantseseko futbol selekzioari munduko kopa baino lehen, harri urdin bat golak sartzeko eta arkaitz kristala estresaren aurka borrokatzeko, eta Emmanuel Macron txunditu omen dagoela honegatik, ez dakit, kirol kontuetan adituena hemen zuzaren, ez? Ez orginkerietara ez, Bitxia. Bai, bitxia, eta bueno, gero hemen ere aipatu behar mundialak edo kasu honetan futbolak nola hartzen doan, ez? Espazioa politikan eta nola astutzen gean baita ere, gero honekin lotuta, estatu batuetako migrazio politikak ere nola superatzen doan kirola, ez? FIFA, batean eskumenik gabe gelditu da, bere interesak edo bere kideak diren horiek babesteko, eta kasu honetan ere, egia da, estatu frantsesak eta oroar estatu guztiek futbolarekiko daken miresmen hori hein handi batean gizarteak ere bultzatuta ez, jende asko mugitzen deu eta jende asko mugitze horretan, gurpilzoro horretan, azkenean, politikako guztiak ere zoratzen dira, kasu honetan, badakielako futbolak ere, lehen aipatu dugu ez, paradigma batzuk aldatu daitezkela teknologiarekin, futbolak ere asko aldatzen dugu, jendearen sentimendua da jendearen giroa, eta ez dakit honekin hori nahi duen aldatu, horrekin indartasun bat nahi duen erakutsi, baina ikusi beharko da, ez? Zoratu behintzat harriak oparitu arte. Bai, eta gero ikusi gero zorginkeri honen zenbateaino balio dion Mbappe bati edo Dembele bati ikusiko da. Gero ere bai hemen kontuen hartu behar da, pixka kirolarloan ikua, baina selekzio frantsesari askotan eskatu zaiola dakan mailagatik titulu asko, aurreko mundialian galdu egin zoan finala, orduan ikuste dut ere, nahi deuela, zerbait lortu eta zerbait lortze horrekin ere bai, hori gizartearen sentimendua aldatu eta paradigma horretan, ez dakit hainbeste aldatu leiken, sentimendua hauteskundetara begira, baina bai aldatzen dugu. Zerbait gizartean garaipen bate tristia da, esan behar dere bai, baina hein handi baten futbolak gaitasun hori dakat, askotan gaitasun hori ez da erabiltzen, eta beste kontu askotarako erabiltzen da, zuriketa izan, edo gizarte giza eskubideen alde egin beharrenean kontrako norabidea ere hartzen da, eta orain zorginkeria kasu bat ikusten dugu hemen, baina gero ere bai, aita santuaren bizitarekin denok derrepente kristauak gea eta fededunak eta zorginkeria alde batera lagatzen da, ez, gauza asko naztatzen di hemen. Gero sakonduko dugu kontu mistiko hoietan ere, baina orain elkarrizketaren tenorea da, izan ere UEUk Euskarak unibertsitatean duen balio ofiziala aztertuko du bere udako ikastaroetan, eta horrenatariko, ostegun honetan burutuko den hasiera ekitaldia, jardunaldi honetaz zein udako gainontzeko uda ikastaro ez hitz egiteko gurekin da Irati Ziar udako ikastaroen arduraduna, egunon? Bai, egunon. Hastapenean duzue, Euskarak unibertsitatean duen balio ofiziala aztertzea, zein da arlo honetan topatu duzuen testu ingurua? Bai, begira, badakizue UEU bera, Udako Euskal Unibertsitatea bera, orain dela 54 urte sortu zela Euskara eta unibertsitatearen arteko lotura horiek sortzeko. Bai, garai hartan ez zegoen Euskarak ez zeukan unibertsitaterik, orduan eragile talde batek argi ikusi zuen Euskarak aurrera, bere bizi berritzean aurrera egingo bazuen, unibertsitate bat ere behar zuela.
Bueno, pasatu dira hainbat urte, hainbat unibertsitate ere sortu dira, gure inguruan, EHU badaukagu, baina baita Mondragon, eta Deustu, eta Nafarroakoa, eta hori. Baina, bueno, UEUk jarraitu du, ez? Euskara eta unibertsitatearen arteko zubi horiek lantzen, eta gure gizartean kezka horrekin, eta horrekin lanean diharduten horien komunitate hori biltzen. Eta, bueno, iritsi da momentua, zeinetan konturatu garen, euskarazko produkzio zientifikoa gainbeheran doala. Eta, bueno, horren arrazoi nagusia, edo guk egin dugun refleksioan horretan, da, euskarak maila akademikoan izan beharko luken balioa ez daukala. Orduan, bueno, galdera batzuk, ez? Sortzen edo zaizkigu horren atzean, ez? Euskarak unibertsitatean ze balio eduki beharko luke, zer esan nahi du, ez? Euskara edo hizkuntza gutxitu baten balioak unibertsitate mailan, maila akademiko gorenean, ez? Eta, bueno, nahi dugu eztabaida hau, euskararen bizi berritzean, pizkunde garaian daudenean, ezta? Eta, bueno, hau gizarteratu nahi dugu pixka bat, gure komunitatearekin elkarbanatu, eta, bueno, biharko ekitaldi honetan galderak planteatuko dira, ezain beste erantzunak, ez? Ikusten dugulako hemen ere ibilbide batekin behar dugula. Eta horre esaten zenuen gainbera horri dagokionez, ezakit, larritu beharko ginateke? Bueno, gira, guk kasu honetan baditugu zantzuak, bai, intuizio bat bageneukan, azken urteetan, guk nabaritzen genuelako, ez? Inoiz baino profesional euskaldun gehiago dagoen momentuan, ez? Unibertsitate maila gorenean, bai doktoreak eta katedradunak eta euskaldunak inoiz baino gehiago daudenean, produkzio zientifiko hori gainbehera zijoala. Eta horren zantzuak eta horren datuak eman dizkiguna ingumana. Inguman jasotzen direlako euskarazko produkzio zientifikoaren erreferentzia hori guztiak. Eta iaz, beka baten ondorioz ikerketa bat egin zen, eta ikusi zen azken urteotan zei bilbide izan duen produkzio zientifiko horrek. Eta hortxe, hor argi gorriak pixka bat piztu zitzaizkigun, esan, zer gertatzen ari da, ez? Eta, esan dakoa. Gure refleksioa da, euskarak unibertsitatean maila akademiko hortan, balio hori edo zertarako dan eta zer erabiltzen da, edo zer puntuazio eta zer baremo eta zer erabiltzen diren horren inguruko gogoeta bat egin behar dugula. Seguru naiz biharko jardunaldian galdera nagusietako bat izango dela, aipatzen zenuen bezala, euskarak hizkuntza akademiko gisa duen baliagarritasuna, alakoetan hizkuntza bat akademikoa izan dadin, zer nolako bete beharrak izan beharko lituzke? Hori da, begira, justu galdera horietako batzuei erantzuteko euskaltzain burua, Andres Urrutia gurekin izango dugu, ze biharko jardunaldi hori ere euskaltzaindiaren babesarekin da laguntzarekin antolatu dugu, eta berari eskatu dioguna edo bereien ponentzia hori izango da, hizkuntza gutxitu bati buruz hitz egiten ari gara, eta horrek maila akademikoan edo ze pixu, edo ze balio, edo ze posizio eduki beharko luken horren inguruko gogoetatxo bat. Gainera, baita berak ere eramandu gaia pixka batez, zer da hizkuntza baten ospea, zer da hizkuntza baten fama, erakargarritasuna, eta nik uste dut gaia hor kokatzea, hizkuntza gutxituen fenomeno horretan kokatzea ere importantea dela. Orduan, hizkuntza batek, maila akademiko horretan, zer beharko luken, benetako indarra izateko, hoxe da justo, guztion artean erabaki beharko duguna, eta gero gainera, ze erreminta ditugu, ze palanka ditugu, ze aukera ditugu, gure ustez, balio hori behar duena baino bajuagoa izan da, balio hori igotzeko edo auspotzeko. Orduan, esan dako, oraindik, biharko jardunaldia da gehiago galderak planteatzeko momentua. Baitare, jakin nahi dugu, ea nola aldioten lagundu uda ikastaro hauek, ala biharko jardunaldiak bera, doktorego tesi bat euskaraz egiten ari den, ala siberria den ikertzaile bati? Hori da, azkenean, unibertsitatea eta euskara lotzen dugunean, bai betik pentsatu aldugu, klaseak euskaraz ematea, edo hori dela oinarrizkoena. Eta noski, horretan ere aurrera pausu handiak egin dira. Baina gero da hori, unibertsitate bizitza horretan ikasle izatetik, gero doktore irakasle bide horretan egiten denean, horretan ere oraindik gauza asko ditugu egiteko. Eta orduan, esan dakoa, ibilbide horretan,
ia da euskarak ze presentzia izan behar den gure ustez, ez euren ustez, eta esango nuke euskararen bizi berritzean lanean gabiltzan guztiok esango genukela da, maila gorena beharko lukela euskarak, ez? Euskararen bizi berritzean unibertsitateak ere indarrandia izan dezakelako, hori da justo jardunaldi honekin, baina ez bakarri jardunaldi honekin, urte osoko lanketa bat izango dugu gai honen inguruan. Euren kezka izatetik, gizarterako kezka bat planteatzea nahi dugulako. Orduan, udako ikastaroekin zer lortzen dugun? Besteak beste, euskal komunitate zientifiko hori biltzea, tarteka jardunaldi batzuen bitartez, baina, berez udako ikastaroak irekiak dira eta gaian interesa daukan edonori nahi dugu iristea. Orduan ez da bakarrik maila akademikoa edo unibertsitateko titulua daukaten hoiei zuzendua, interesa daukan edonori irekiak daude. Eta urtengo eskaintza begiratzen baduzue, justo hori, euskara eta euskararen inguruko hainbat eskaintza badaukagu. Bestalde, hain zuzen, lurraldetasuna ere bada, UEUko uda ikastaroen gakoetako bat. Zentzu honetan, nolako balantze egiten duzu egun akademiak duen erantzunarekiko lurraldetasunarekin? Bueno, hori badakigu, euskararen mundu honetan bizi garenak ze pisu daukaten, administrazio ezberdinetan banatuta egoteak. Orduan, EAE, Nafarroa, Ipar Euskal Herrian ere, euskararen egoera soziala ezberdina den moduan, maila akademikoan edo unibertsitarioaren ere ezberdina da. Euskal Herriko Unibertsitatea EAen daukagu, Nafarroko Unibertsitate Publikoa ere badago, baina Ipar Euskal Herrian adibidez, unibertsitatearen pisua eta presentzia oso ezberdina da, badakigulako, Frantziako sistema universitaria oso zentrala da, oso paristik egiten dena. Orduan, beti badago aukera, badaude betik erresistentziak eta badaude hor Baiona inguruan, kampusean eta hor eskaltzaleak horren lanean, baina egia da hori, lurraldetasunak ere, beste edozein arloetan bezala, ez du laguntzen unibertsitate sistema euskaldun hori osatze aldera. Eragile askorekin ere antolatu dituzu ikastaroak. Errezagoa izaten da, beraiekin zubiak erekitza, unibertsitate egitura handiekin baino? Bai, duda barik, udako ikastaroen kasuan, guretzat oso importantea da lankidetza hori sustatzea, horrekin lortzen dugulako, besteak beste, gizartearekin lotura mantentzea, konexioa mantentzea euskal gizarte horrekin. Mota ezberdinetako eragileak gainera deitzen ditugu, deialdi bat zabaltzen dugulako udako ikastaroen proposamenak eta jasotzeko, eta egia da batzuk unibertsitaterakoak dira, adibidez ikerketa talde batzuk ere gurekin lankidetzan jardunaldiak antolatzen dituzte, beste batzuk aldiz izan dira euskalgintzako eragileak, baina beste mota askotarikoak ere baditugu. Orduan, guztion artean ulertzen dugu hori euskararen bizi berritzean eta unibertsitatearen ikuspegitik aurrera egiteko jauzitxoak ere egiten ditugula udako ikastaroetan. Horre, hain zuzen, lotzen da baita ere askotan ikastaroak euskara, gizarte zientziekin, humanitateekin, baina zientzia, teknologia, ingenieritza, matematika arloetan, nolako presentzia dute ikastaroetan? Bai, egia da, azken urteetan, gero eta gutxiago, horre begira, produkzio zientifikoan ere, gainbeheran horixe ere nabarmena da, giza eta gizarte zientzietan produkzio zientifikoak mantentzen du presentzia, baina, ingenieritzetan eta hori, beste hizkuntza nagusiago edo komunikoagoetara joteko tendentzia dago, batez ere badakizu ingelesera, ez? Orduan, esan daiteke, udako ikastaroetan ere nolabait hori islatzen dela, baina hala ere, esan dakoa, eragile euskaltzaleekin ere lankidetza sustatzen dugunez, tarteka izaten ditugu ingenieritzak edo matematikak edo halako jarduerak lantzen dituzten jardunaldiak edo ikastaroak. Bai udako ikastaroetan, baina baita urtean zehar ere. Ze gainera, badakizue UEU bera zailetan dagoela antolatuta, jakintza arloak dira,
Eta orduan guk ere baditugu sail batzuk, gainera orain jende gaztea sartu da sailetan, eta pospozi gaude bereien interes horrekin, orduan matematika edo fisika edo olako gaiak ere lantzen jarraituko dugu euskaraz eta euskaratik. Ikastaroen matrikula 12 euroetan da, eta sektore batzuentzat baita ere doainik. Esan daiteke hau, autu politiko eta sozial argia den ikan ere? Bai, dudabarik, gaur egun, badakizue UEU bera ere eragile soziala eta euskalgintzako eragilea izaterakoa, diru laguntza publikoak eta behar izaten ditugu gure jarduera aurrera eramateko, eta, diru laguntzetan ere badakigu zelako, mugimenduak eta gainberak eta egoten diren, eta honetan ere, udakoetan ere nabarmentzen dugu, azken urtetako babesa ere, kosta egiten zaigula mantentzea. Beti ere, eskertzekoa da, Bizkaiko Foru Aldundiari, Gipuzkoakoari eta diru laguntza hauekin mantentzen dutelako. Orduan, hau jakin dau kontatuta, matrikula prezio popular bat edo ez, 12 eurotan jartzea, esfuerzo ekonomiko bada eurentzat eta erabaki politiko bada, ikusten dugulako, hau euskal gizarteari egiten zaion eskaintza bat dela, eta eskaintza horretan, sikiera diru ez dadila aitzakia izan udako ikastaroetan ez parte hartzeko. Orduan, matrikula simboliko bat jarri genuen orain dela, 6 urte honekin, eta, ikusten dugu funtzionatzen dugula, gure gastuetarako iristen da, eta, horrekin ere, pozik, gure autu horrekin. Irati Iziar udako Euskal Unibertsitateko ikastaroen arduraduna, eskerrik asko gurean izateatik. Mi esker zuei, nahi duzuen arte. Agur. Goizeko 10:25 gutxi eta hitz egingo dugu, baita ere, elkarrizketa honi dagokionez. Laura, zurekin hasiko gera, eta UEUren lehen analisia edo lehen balantze bat bada, zehazki, euskarak hizkuntza akademiko duen rola gainberan dagoela, ez dakit zer esango zenuke honi buruz? Ez dakit nondik hasi ere, hainbesteko dago esateko. Lehenik eta behin oso ondo esan duidatik, EHU ez da EHUk adierazten duena, ez? Hau da, ez da Euskal Herrikoa eta ez da euskarazkoa. Orduan sortu zenean, 80an, sortu zen izen oker batekin, eta beti esan dugu Unibertsitate Espainola dela Baskongadetan kokatua, ez? Hori hasteko, orduan UEU dator betetzera neurri batean, guztiz ez, baina 19. mendetik dagoen ardura bat, eta da Euskal Herriak behar duela Euskara hutsezko unibertsitate bat. Urte osokoa eta formala, eta UEUk betetzen duen papera oso ondo bete ere, baina hori ere ez da. Euskal Herri honek behar duena. Hau da, Euskara hutsezko unibertsitate bat Euskal Herri osoan. Eta gaur egun ez dugu. UEU oso hurbiletik ezagutu izan dut, orain 51 urte, ustaritzen egon nintzen lehenengoz, eta egia esan urte hartan lehenago amaitu behar izan denuen Frankok iragarri zuelako txiki eta otaegi fusilatuko zituela, eta espero genuen muga iztea, orduan hegoaldeko guztiok 3-4 egun lehenago bueltatu behar izan genuen, hegoaldera arriskoa zegoelako, eta hala izan zen gero, muga itxi zuen Frankok, arriskoa zegoelako gero ezin bueltatzea, ez? Eta orduan, hori izan zen 3. UEU, 3. bilkura, 75. Ustaritzen, aurrek urtean ere ustaritzen izan zen, eta lehenengoa 73an Donibane Loitzunen. Orduan, ordutik ikusi dut garapena, ikaragarri ona, diversifikazioa, hasiera batean hizkuntzaren gainean, aritzen ginen, eta zientziaren arloan, ez da alperrikakoa, Zillardegi linguista eta ingenieria zen, eta orduan bi jakintza arlo horiek egon izan dira hasieratik UEUn, eta gaur egun programa ikusita izugarria beratza da, izugarri interesgarria, eta neurri batean bete izan du, hori 19. mendetik datorren ardura, ez? Hau da, goi mailako ikasketak behar direla euskara hutzean
eta Euskal Herri osorako. Baina kontziente izan behar dugu, naiz eta UEUk edatu bere jarduera negura ere, eta ez bakarrik udan, kontzienteak izan behar dugu egun, ez dugula Euskal Herriko unibertsitaterik euskera utzea. Hori hala da, izenak aurkako esaten badu ere. Orduan, sakontzea, UEUren filosofian sakontzea, eta gero eta eskaintza handiagoa, eta gero eta formazio handiagoa ematea, bai ikaslei eta bai irakaslei, hori da oso erronka interesgarria, oso polita, eta horretan sakondu behar. Baina ezin dugu galdu helburua zein den, ez? Eta helburua da Euskara Hutsezko Unibertsitate bat Euskal Herri osoan. Hane, zer diozuzuk, zer gertatzen zaio Euskarari? Datuak iratik eman dugu, nik ez dut ezagutzen datuik, orduan ez neuken nahi horren gaineko ezagutza falta baten gaineko valorazioik egin, baina kasu honetan Laurarekin bat natorrez, UEUk nik uste utxune bat betetzen doala, akaso ez guztiz, beste helburu batzuetarako jaio zelako, baina iruditzen zait interesgarria behintzat arnaz luzeko eztabaidak eta ematera paratzia, ez, askotan, nik uste kosta egiten dalako, ez, behin martxa hartuta inertzia horretatik ateratzea, eta beraz, garrantzitsua eta funtsezko iruditzen zait, eztabaidatzeko gune hauek egotea, gero ere, datozen urteetan, edo datozen hilabetetan, bakoitza bere lehentasunak edukiko ditu, neurriak hartu eta behintzat horri buelte ematia, ez, izan lehike, kasu honetan, euskarazko ikerketa gehiago egiterako bidean, ze neurri hartu behar diren, eragile desberdinekin eztabaidatu, ikasi, nik uste dut hori dela ere bai, ez, sekula ez da bukatzen, ez, norberaren ikasteko gaitasuna, ez, beti egunero zerbait ikasten dela esaten da, eta kasu honetan udan ere bai, ez, askotan pentsatzen dugu uda geldialdia dela, uste dut baita ere atsedenerako parada bai dela, baina atsedenerako parada horretatik ere sortzen dira hausnarketak, eta nik uste garrantzitsua dela baita ere eragile guzti hauek batzea, eta elkarren artean eztabaidatzea zer egin, ez? Euskarari maila akademikoan balore gehiago emateko, nik uste dut hor egon daitekeela gakoak, gero ere ikerketa gehiago euskaraz egiteko, eta eztabaida horietatik ere askatuko dira korapiloak, eta hori urte guzti hauetan nik uste dut ez dakit gurean kazetaritzatik asko lotu gea baita ere udarako geldialdi horretan behar ditugulako gaiak, eta askotan oso gai interesgarria jorratzen dira, kazetari bezala ikasten desuna, baina baita ere gai anitzak eta plazaratzen dialako, eta iruditzen baita ere akaso beste urratxu bat egin behar dela, ez, gizarte oroar, ikastaro hauek zabaltzeko, eta ez pentsatzeko ere bai, ez, akademiko edo irakasle edo unibertsitateko ikasle izan behar zeanik, horrelako ikastaroetara joateko nik uste tiratik ere aipatu duala, ez, gizarte mailan ere zabaldu beharko zan UEUk egiten doan eskaintza eta egiten doan gizarteari erakutsi nahi dion tematika horiek, kasu honetan euskaratik abiatuta, euskaratik eta euskararentzat, eta adi ongo gara baita ere iruditzen zatelako eztabaida puntu hauek ere gero ekarri behar duela, ez? Neurri batzuk, edo helburu batzuk epe motzera, beste batzuk epe luzera izango dira, baina beraiek identifikatu dituzten gainbehera horiei, behintzat, buelta bat emateko. Hain zuzen, hildo horretan ere badoa hurrengo galdera, UEUk Euskaltzaindia edo eta Kontseilua edo bestelako eragilekin antolatzen ditu ikastaro zehatzak, bertan ikertzen dena gero balio beharko luke herri mugimenduek kaleko borroketan, ala politiketan aplikatzeko? Nik uste benetan gune oso esanguratsuak izateala, ez? Oso gutxitan batzen dira, edo oso gai puntualetan batzen dira horrelako eragileak, eta nik uste kontuan hartzeko eztabaidak ematen diala bertan, eta honek balio beharko luke, ez dakit txosten bat egin, eta hortik eztabaidatu diranak, edo horraletu diran kontuak
jaso, neurtu zenbateraino egin daiteken, lehentasuna jarri. Nik uste horretarako ere izan behar dela norberak ikasteko, eta norberak ere bertaratzen den pertsona horrek akaso parte hartuko dugu herri mugimendu baten, edo bere alorrian, eta horiek ere nola aplikatu ezaketen, edo bintzat hausnarketa horiekin joateko, baina maila akademiko baten, hauek nik uste dut balio beharko luketela, bintzat jaso eta horren gainean lan egiteko. Bestela, askotan aipatzen da mahai inguru batea, doan jendea beti da gehien egiten doana, edo horretan kontzientzia gehien daukana, eta hor gelditzen baldin bada ez da zabaltzen. Zuk egiten badezu euskararen inguruko eztabaida eta euskalgintzako sektorea juten baldin bada, horiek, lesiuei ikasita dake, zabaldu egin behar da, eta horri nik uste neurri batzuk eman behar zakola aplikaziorako, edo behintzat politikan, herrigintzan eztabaidatzeko. Laura, zuk zer uste duzu? Uste dut hobetu egin dela desente, baina oraindik asko falta dela eremu horretan, ez? Uste dut lepoa eman da bizi izan dela urte askoan unibertsitatea gizartearekin, eta ez diola erantzun, gizarteak berak zuen arazoetan ez duela erantzunik eman, eta uste dut atze elikatze hori beharrezkoa dela, ez? Alde batetik gizarteak gehiago ezikitu behar dio eremu akademikoari, zentratu dadin gizarteak dituen arazoei erantzun bat emateko, baina egia da ere, bestalde batetik unibertsitateak autonomia nahikoa eduki behar duela, ez egoteko zeharo lotuta egunean eguneko eta unean uneko kontuei, eta begirada luzeko hausnarketa ere egin behar duela. Baina nik esango nuke unibertsitateak edo pentsamentuak edo aitzindaritza hartu beharko lukela eremu askotan, ez? Hau da, ez bakarrik unean uneko arazoi erantzune ematea baizik, eta aurrera begirako hausnarketa eta pentsamentu egitea da, nora joan nahi dugu. Eta horra heltzeko zen nolako baliabidek erabili behar dira. Hau da, hausnarketarako eta reflexiorako gunea izan behar da unibertsitatea. Bai, lotuta egunerokotasunarekin, baina batez ere beste erritmo, beste hausnartze maila bat, beste patxada bat eduki behar du, halako hausnarketa sakonak eta epe luzerakoak egin ahal izateko. Egunerokotasunarekin lotuta egon gabe. Eta nik ez dakit aurrera begira edo atzera begira dabilen askotan, ez? Hau da, unibertsitateak ezin du izan notarioa, ezin du izan dagoenaren akta altzatzea, ez? Dagoena badago, eta historiagileek egingo dute eta ondo egingo dute. Baina aurretik joan behar da. Nora goaz? Nola? Zergatik? Ze baliabiderekin? Nortzuk? Eta bat, ez? Goitzeko 10:00 gutxitara heldu garela, aurrera goaz eta aipatu beharra dugu. Orain bai, aita santua Leon 14. Katalunian dela eta badaude da lehenbiziko aldarrikapenak, katalanaren presentzia hitzartzeetan, edota El Mundok gaur nabarmentzen duena. Salvador Illak Katalunia aita santuari orkestu diola nazio gisa, baina honek Leon 14. Esan duela, erregio bat dela. Aurretiaz, Madrilgo Kongresuan 30 minutuko hitzartzea egin zuen eta 7 minutuko txalo zaparra da jaso. Toda sociedad efectivamente libre requiere también una justa delimitación del poder público, de modo que la libertad de las personas, de las comunidades y de las asociaciones no sea indebidamente restringida. Bizitzaren eta familiaren defentsa, gizaki oro eskubide eta bete beharren subjektu gisa aitortu behar dela gogoraraztea, bakearen eta nazioarteko elkarrezketaren sustapena, guztien onerako legeak egitearen garrantzia, erlijio askatasuna, eta migratzaileei laguntzeko eta haiek babesteko beharra. Horiek izan dira Leon 14. aita santuak jorratutako gaietako batzuk. Senatuko eta Kongresuko alderdi gehienetako hautetxiek adi entzun dituzte aita santuaren hitzak, salbuespen
salbuespena BNG eta Podemos izan dira uko egin diote ekitaldian parte hartzeari. PSOE eta gobernuaren izerean Felix Bolaños ministroak esan duenez, Aita Santuaren hitzartzea bat dator egun gobernuak duen posizioarekin. El derecho internacional, o bien apostar por la ley del más fuerte, y también la acogida a los migrantes que vienen a nuestro país o que vienen al mundo en general, al mundo rico, desde los países más empobrecidos de la tierra. Y esos son los dos grandes debates de la humanidad hoy y el Papa tiene una posición muy clara. Antzera ere, Borja Semper historikotzat jo du hitzartzea eta guztiz elkarbanatzen duela. Siguiente, estamos profundamente reconfortados con el mensaje de Su Santidad el Papa, que es un mensaje que cala en creyentes y en no creyentes, en ciudadanos que van a misa y que no van a misa. Bestalde, Sumarrek Aita Santuak kongresura egin duen bisita aprobetxatu du etxe bizitza duina izateko eskubidearen alde dagoela adierazteko, ala Veronika Martínez Barberok, parlamentuko bozeramaileak Espainiako maizterren sindikatuaren gutuna eman dio Leon 14. eta bertan Espainiako etxe bizitzaren egoeraren berri ematen diote. Correcto, humanista. Hoy en día vivimos tiempos tan locos que le preocupa más la llegada del fascismo al Papa que a Felipe González. Así que imagínense cómo estamos. Lo que más sorprendió son los aplausos de PP y de Vox. Gabriel Rufián, RC-ko kongresuan duen bozeramailea, harrituta agertu da Alderdi Popularrak eta Voxek Aita Santuak kongresuan guztion onari eta inmigrazioari buruz esandakoak txaletu dituztelako, astez-aste beren botoekin bide horretan doazen ekimenei betoa jartzen dietenean. Bestalde, Miriam Nogeiras Junts alderdiak kongresuan duen bozeramaileak, Leon 14. egindako agurra baliatu du Bartzelonara egindako bisitan katalanez hitz egiteko eskatzeko. Euskal Herria Bilduk uste du alderdi batzuek kontuan hartu beharko lituzketela Leon 14. Aita Santuak migrazioaren inguruan esandakoak, izan ere alderdi batzuek migratzaileak jazartzen eta bizimodua ezinezko bihurtzen ari dire. Esan du Alderdi Popularra eta Vox alderdi referentzia eginez. Alderdiko bozeramaile Mertxe Aizpuruak esan du Aita Santuak partekatzen ez dituen diskurtsoaren zati batzuk badaudela, hala nola abortuari eta eutanasiari buruzko aipamenak, eta beste batzuk oso interesgarriak iruditu zaizkiela, hala nola nazioarteko zuzenbidea errespetatzea. Ez dakigu zer gertatzen den, baina hemen ematen du, metaforikoki esango dizuet, modan bezala, kolore zuriak denarekin pegatzen du, eta Aita Santuak, alderdi guztiekin bat egin duela dirudi, salbuespena BNG eta Podemos izan dira, ez dakit zer gertatzen da, nolatan mundu guztiak aurkezten du Aita Santua bere alderdiko militantea izango baliz bezala. Irutzezat hipokrizia, bi aldetatik, bai Aita Santuaren aldetik, eta gero baita ere, maila politikoan, nolako gorazarre egin zaion, nik uste dela, zaila egiten, alde batetik zaila egiten zait ulertzea, beste alde batetik ere ulertzen dut eta errespetatzen dut jende fededuna dagoela, eta jende askorentzat, fede horiek ere, bere bizitzetan pixua daukate, edo behintzat zentzu bat ematen diote, eta ez neuken nahi eztabaida horretan sartu, baina bai iruditzat zinez gaitza nolako gorazarre egin zaion, egia da Aita Santu honek badauzkala diskurtso batzuk, eta nabarmendu egingo dut, diskurtsoa da, gero egikaritzeko orduan gehiago aztertu beharko zela, baina esan daigun diskurtsoetan behintzat gizon jaioa dela, eta nik uste badakiela ere gauza non eta nole esan, arrazoia daka polarizazioan, gutxizketan egiten da abortoarekiko daukan posizioan, edo sexu abusuekiko ere, nola eufemismoz jausten da. Orduan, guzti horren aurrean, 7 minutuko txalo zaparrada ematea, eta horrelako gorazarre egitea irutzezat gehiagikeria bat, eta zentzu handi baten, Aita Santuaren bizita gehiagikeria baten murgiltzen dela, ulertuta, jende fededuna badagoela, eta horientzat, eminentzia badala, eta Elizak, mendebaldeko gizartean daukan pixuarekin diskurtso hori edukitzea zentzu askotan berme izan daitekeela, baina hipokrisiari ere nik uste ateak itxi behar zaizkiola, oxala Aita Santuak esandako etxe bizitza, polarizazioa eta barretan jendeak migrazioan ere kaso egiten hasten bagara, baina irutzezat hori. Hipokresiz jantzi dela Aita Santuaren
bizita hau zentzu guztietan. Laura, zuk zer dizu? Nik uste dut referente gutxi dagoen garaian, mundua polarizatuta dagoen garaian, bilatu egiten dela pizkat euskarriren bat, zeri oratu, nora heldu, eta momentu honetan berak nahi ala nahi ez, Aita Santuari, eta izena zein bat ere gustatzen, zein du ez dut uste denik, baina popeari egokitu zaio paper hori betetzea. Eta berriz ere, koiuntura honek erraztu duelako hori, ez? Nik momentu batean zalantzen nuen, ikusi nuen nian Podemosek eta erabaki zutela ez egotea kongresuan jarrera egokia zen, nik prinsipioz uste dut alde batetik erlijioa kultura dela, eta ikasi aldozu Biblia fede absolutoarekin sinestuta hor esandako guztia, edo ikasi daiteke ikasten den bezala zen beste edozein erlijio eta beste edozein filosofia edo tratatu filosofiko, ez? Orduan, nik uste dut interesgarria dela, jakitea, entzutea, gainera gizon honek badauka oso diskurtso landua eta interesatzen zait esateko daukana, eta gero ados nagoan erekin hipokresia handia dago, eta gero norberak eramaten du bere eremura, ez? Egiatan entzun gabe zer esan duen, edo entzun da bakarrik intereseko zatiak. Baina, interesgarria da gitzienez, igo egiten duelako eztabaida intelektuala eta zenbait puntuk ematen dutelako aukera horretan sakontzeko, ez? Aipatzeko eskerrak, Aita Santu honek diskurtso hau dakan eta ez beste bat. Nik uste ere garai honetan eskertzen dela diskurtso hori eukitzea, baina badakala, ez? Beste utxune batzuk, eta baita nabarmendu ere bai, egun beste hainbat erlijio badozela, Euskal Herrian, estatu espainolean, eta hauekiko ere, eztabaida bat ere ireki beharko zala, edo behintzat, nola gorazarre egin zaion Leon XIV eta ikusi beharko zen, musulmanen kasuan ere, erlijioak daukan pixua eta hauekiko ere zer egiten den, edo nola gutxi ezten den, erlijio hau, eta gero ordea kristautasuna gora ipatu, egia da ere bai, herri kristaua izan dela Euskal Herria, eta tradizio horrekiko jarraiki normalagoa dela Aita Santuarekiko errespetu hau edukitzea, baina garaiak ere eskatzen dugu, beste erlijio batzuk ikusi, eta polarizazioarekin apurtze horretan, beste erlijioarekiko gutxiespen horietan ere, akaso apurtu egin beharko da. 5 minutu gelditzen zaizkigu goizeko 10 izateko, lehen Laurazuk esaten zenuen eztabaida igotzeko, baina nik sentitzen dut bukatzeko eztabaida jetxi egingo dut, eta horretarako kantua daukagu eta guzti. Con su protección, por la mañana café, por la tarde oración, por la noche Dios, con su protección, por la mañana café, por la tarde oración. Kantu honen egilea Guillerme Peixoto da, Portugaleko apaiz kastrense bat, eta zergaitik ekarri dugu, aurreikusia edo zalantzan izan zena gertatu omen delako, elkartu dira Bad Bunny eta Aita Santua audientzia pribatua izan omen zuten, baina nik ona ekarri nahi dudana da, zehazki zalda Bad Bunnyren kontzertua ere pekatari xamar, inbidia eta rokeria sustatzen delako bere etxe famatuagatikan, akaso? Hane? Beste modu bateko Aita Santu bilakatu da Bad Bunny, edo untxi gaiztoa. Bad Bunnyrekiko fenomenoak ere, uste, eztabaidak luzerako ematen doala, nahazten dalako
hori, arrokeria, kapitalismoa, baina beste alde batetik Puerto Rikorekiko atxikimendu hori, Latinoamerikarrekiko babes moduko bat, eta gero hortik ere etortzen dira kritika batzuk, ez? Askotan kritikatzen da artista latinoamerikar bat, latinoamerikarra izategatik eta musika konkretu bat egitegatik, baina gero beste Europako rock edo beste musika estilo batzuk ez dira hainbeste kritikatzen. Hor, nahazten dira kritika asko, baina hain handi baten gero ere juntatzen dira mota askotako pertsonak. Atzo brometan esaten izumen, ere inguruko hainbat pertsona egun hauetan joan dira Bad Bunny ikustera oso perfil ezberdinetakoak eta kasu honetan, etxearena ere irutzen dut Bad Bunnyk hartu duala Super Bowlaren ostean, ez? Nola baiteko aldarrikapen, nola baiteko bandera bat, hor irakutzi zoalako, ez? Amerika estatu batua baino gehiago dela, Amerika estatu askok osatzen duela, eta hor Latinoamerikaren babes moduko bat, baina gero erortzen da kapitalismoaren zurrunbilo horretan, eta orduan hor nahazten dira hainbat gauza, eta betikoa, ez? Diru asko daukanak, gai zailago izango du benetako bandera hori eramatea. Asko irabaziko deu, jarraitzaile asko daukat, egia da, horrelako artista batek, keinuren bat eginda, askoz gehiago dela, boskora jurik ez dakan batek egitea baina gero, ertz eta erpin asko ditu Bad Bunnyk, aita santuak bezala, esango dut. Eta Laura, ez dakit zure kasuan, ikasleak txoro-txoro daude akaso kontzertu hauen bueltan? Nire ikasleak daude ni bezain galduta. Eta uste dut orokorra dela, hau da, uste dut referente falta ikaragarria dagoela, idolo fabrikatzeko arrisku handia dago, eta orduan ideologia oso bat sartzen da pin batean, ez? Edo tokeko esaldi batean, edo 3 minutuko bideo batean. Eta iruditzen zait, pizkat, garai baten erakusgarria dela, sintoma dela, eta da pizkat galdetu egiten dela orokorrean zer pentsatu behar dut. Norberak pentsatzeko arrisku hori bereganatu ordez. Eta iruditzen zait, garai horretan bizi garela, eta ikusiko dugu nondik ateratzen garen, baina konstatazio bada. Osea, pertsona bera izan daiteke Aita Santuaren eta Bad Bunnyren fans number 1. Goizeko 10 heldu zaizkigu, Fratelli et Sorelli, eskerrik asko gurean izateatik, eskerrik asko Ane eta eskerrik asko Laura nahi duzen arte. Aio. Goizeko 10 dira, hauteskunde presidentzialen irabazlea nor izan den jakiteko zain jarraitzen du Peruk, eta leia biziki estudoa botoen 96.5 zenbatuta. Oraingoz Roberto Sánchez ezkertiarrak abantaila txikia du Keiko Fujimori eskuindarrarekiko atzerrian emandako botoek balantza hautagai kontserbadorearengana eramatea baztertu gabe. Goibelategi, egunon? Egunon, Pei, egunon, entzule guztiak, hauteskunde presidentzialen emaitzaren zen jarraitzen dugu bai, ONPE Peruko hauteskunde prozesuen bulego nazionalaren datuen arabera zenbaketaren 3,42 bakarrik falta denean, Juntos por el Peruko Sánchezek 1,40,112ko babesak jaso ditu, Fuerza Popularreko Fujimorik berriz, babesen 1,49,88. Erakunde honek gaur goizean egindako azken azterketan zioten, bi hautagaien arteko aldea pentsa, 0,22koa baino etzela, 39.887 boto. Ezkertiarrak bigarren egunez jarraian abantaila txikia mantentzen duen arren, adituek berretsi dute, leia oso estu joango dela, eta badirudi Pegi Perun bizi diren atzerritarrek emandako boto izango dela gakoa bai. Atzerrian emandako botoen 40,5 zenbatuta in zuzen, Fujimori aurretik da momentuz babesen 62,77ekin, Sánchezek berriz, hauen 37,32 pilatu ditu. Eskuin mediatikotik hala ere, Sánchezen inguruan mesfidantza ezartzeko saiakeran ari dira, garaipena aldez aurretik ospatzen ari zela ziurtatuz. Sánchezen kanpaina taldetik aurreratu dute, emaitza ez egonkortzeko egon litezken saiakeren aurrean, herriaren botoa babesteko neurriak hartuko dituztela. Por el Perú respetará plenamente la determinación del Jurado Nacional de Elecciones y esperamos que el Partido Popular pueda también hacer una reiteración de
ese respeto Manuel Rodríguez, Juntos por el Perú alderdiko batzorde teknikoko kideak esan du emaitza onartuko dutela eta gauza bere egitera deitu ditu Fujimoriren jarraitzaileak. Debemos esperar y yo saludo que el señor Roberto Sánchez también esté, digamos, después de su primer mensaje, hoy veamos unas declaraciones más. Eta Fujimorik esan du ere, azken emaitza ezagutzeko itxaron beharko dela oraindik. Eskertuz, Sánchez hautagaiak ere bere diskurtsoa apaldu izana azken orduetan. Eta bagoa ekialde hurbilera Estatu Batuek suetena hautsi eta Iran erasotu baitute azken orduetan. Pentagonoak Hormuzko itsasartean helikoptero Estatu Batuar bat eraitsi ostean heldu dela erantzuna diote. Erasoaren berri eman aurretik gainera, handikiak berak gertu ikusten zuen gerra amaitzeko akordioa. We have a good chance of doing it. We should be able to do it in 1 hour. Bere estatuko diplomazia azken esfortzuetan zela esan zuen astelen gauen, une honetan aferaren muina, Trumpen presan dago barkatu, azaroko legegintzaldi erdian botoak galtzeko arriskuak dauzka, gerra amaitzen ez baldin bada azkar. Dirudienez, handikiak garaipen aldarrikatuz jo nahi du hauteskunde kanpainara. Eta gatazkoni lotuta ezinbestean, Israelen Libanoko bombardaketek bere horretan jarraitzen dute. Ezbaian gelditu da Trumpen baretz iragarpena beraz, sionistek hegoaldeko Tiro hiria erabat usteko agindu eman dute eta hirio ura bombardatu egin dute. Tartean, auzo kristaua orain arte ez zuten egin zerbait. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. 13 minutu ditugunean, entzuleok esango dizuegu errepideak lase ditugula trafiko zuzendaritzaren arabera, eguraldiaren berri Ikeri Barluzeak emango dugu. Antzeko joerarekin jarraituko dugu asteazken honetan ere. Goizean berriro ere hodei asko agertuko da lurraldearen zatirik handienean, soilik lurraldearen hegoaldean izango dira ostarte batzuk. Ipar partean zerua nahiko estalirik egongo da, naiz eta atzokoarekin alderatuz zerua zertxoet irikixeago agertu. Hodei hauek oraindik han-hemenka euri pixka bat ere utziko dute, naiz eta uskeria izango den eta orokorran ateri utziko dion. Araba eta Nafarroa erdialdean ere hodei dezente izango da, baina ostarte batzuk izango dira. Aipatu bezala, hegoaldean ostarteak zabalagoak izango dira eta giroa lasaiagoa izango da. Arratsaldeko lehen orduetan antzeko joera errepikatuko da, arratsalde erdeitik aurrera lurralde osoan ostarteak irekiko dira eta gainera bereziki hego isurialdean ostarteak zabalak izango dira. Ipara izan nagusituko da berriro ere eta arratsaldean bolada zakarrak utziko ditu bereziki Nafarroa erdi eta hegoan. Temperatura minimoek behera ingo dute eta leku batzuetan goiza freskoa izango da, minimoak 6 eta 14 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz ez dute aldaketarik jasango, ipar partean 16 eta 19 gradu bitartean errendituko dira maximoak eta hego isurialdean aldiz 15 eta 23 gradu bitartean temperatura maximoetan freskoenak, Araba eta Nafarroa erdialdean, baina altu esamarro lekuetan emango dira. Altuenak aldiz herriberan. Guzti hauekin geldituko era Goi, eskerrik asko. Gero arte. Eta joan aurretik agurtuko ditugu ere bigarren kafeako kideak egunon. Egunon, Pelli. Bueno, nolako kontuak aipatuko dituzu gaurko honetan. Eta Goiuri xiligeratu da. Egunon. Hemen txibiliko gara, Ramon Olasagasti kazetari eta idazlea gurera hurbilduko da, Noa Gaztainak prestatu duaren elkarrezketa, eta tira, azken lan eta itzakiak baliatuta bere ibilbidean nolabait murgiltzeko eta arrapaso egiteko ere baliatuko dugu. Gainera, doinuetatik aratago podcast entzungo dugu asteazkenero bezala, Gartxotun Zain Letonaren kantu aukerak eta hoiek, eta eneko prestatu dizkigu, albiste berezi xamarrak, mamutak, usoak, eklipseak, animalia ornodunak eta ornogabeak, ez dakit, enekoren mundu magikoan, eneko itururen mundu magikoan murgilduko gara, arek hain gustoko dituen xelebrekerietan. Azkena, dinosaurioak tabako bilajuntzian datzian bueltatu. Pelli, uste dut, entzun beharko duzula ulertzeko ze gertatzen ari den gure laborategian. Seguru gozatuko dugu horrekin, seguru. Goiuri eta Iñigo, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eta gure partetik besterik ez, biarrere bueltan izango era. Ondo izan, aio? Naiz irratia.